Gainera tartetxo hartuko dugu Eneko Iturberekin, straight edge mugimendua ezagutzeko, nolabait punk mugimendutik eratorritako hedonismoa eta autosuntsiketa baztertzen duen mugimendua. Beraz, menu osoa gaurko ostegun hontarako ere. Eskerrik asko zuri, Begi. Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta egun on ekipo, zer moduz? Egun on entzuleok eta egun on mundua. Egun on Goiuri eta egun on Iñigo, jo, erritmo onean hasi gara, eh? Noski, gaurko programaren erritmoa oso berezia da. Gaurko egunez, 20. mendeko bateria jotzaile garrantzitsuenetako bat jaio zen Gene Krupa. 1909an jaio zen Gene Krupa, Krupa Amerikako jazz musikari ospetsua eta eragin handikoa izan zen baita big bandetako bateria jotzaile bikaina ere, bere jotzeko estilo energetiko eta bikainagatik ezaguna. 20. mendean eragin handiena izan duen bateria jotzailea dela uste da oro har, eta logikoa da horrela izatea, historiako lehenengo bateri jotzaile bakarlaria da. Eta antzerkian, Mai? Nork esango zenuke aldatu zuela erritmoa antzerkiaren historian? Ba, iraultzaile dezente egon dira antzerkiaren historian, baina gaur Molière aipatu behar dut zalantzarik gabe. Jean-Baptiste Poquelin, Molière deitua, Parisen jaio zen 1622an, forma dramatikoen sortzaile handia eta bere antzezlan gehienetan paper nagusiaren interpretea, Molièrek komediaren hainbat baliabide ustiatu zituen. Ahozkoak, keinuzkoak eta bisualak, egoerakoak, eta komedia genero guztiak landu zituen, fartsatik karaktere komediara. Entretenimendu inozoetara mugatzetik urrun, bere komedia handiek kolokan jartzen dituzte gizarte antolakuntzaren printzipio ongi finkatuak, polemika ozenak eta zirkulo debotoen etsaitasun iraunkorra piztuz. Onartuko zuen legeak, hau da gure borroka garaia, beti tira teraka utzi bakean. Bira ta bira, tira ta tira, guk argi daukagu guztiok herrira, auzoan hazia luzatu sariak, ateak apurtuz aurrera begira, ilusio berriak kale. Badira, bizi diren gizartearen erritmoa aldatzeko gai izan diren pertsonak, ez duzue uste? Adibidez? Bueno, ba, adibidez, Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg 1919an erail zuten. Bere pentsamenduak eta aktibismo politikoak arrasto sakona utzi zuten nazioarteko sozialismoaren historian. Langileen eskubideen alde borrokatu zen eta gizartearen eraldaketa erradikal baten alde egin zuen. Pentsalari humanitario gisa justizia sozialaren, emakumeen emantzipazioaren eta klase ahulenei eragiten zieten injustizia sistemikoen kritika nekaezinagatik zen ezaguna. Luxemburgek azken hitzak ezagunak dira. Hil aurreko arratsean idatzi zituen, bertan Maxengan sinesten zuela idatzi zuen eta lehenengo ala beranduago iraultzak irabaziko zuela adierazi zuen. Izan nintzen, banaiz eta izango naiz. Gizarte baten paradigma aldatzen duen beste pertsona bat ezagutzen dut. Ah, bai? A ber, zein? Pista bat emango dizuet. Amets bat dut. Ah, pista horrekin pertsona bakarra izan daiteke. Martin Luther King. Luther King Atlantan jaio zen 1929an, 1945etik 1978an erail zuten arte, eskubide zibilen mugimenduko bozeramaile eta buru agerikoena bilakatu zen. King ezaguna da eskubide zibilak indarkeriarik gabe eta desobedientzia zibilaren bidez aurrera ateratzen saiatu zelako. Eta 1963an Washingtongo martxa historikoa etorri zen. Etnia desberdinetako milioi laurden pertsona baino gehiagok hartu zuten parte ekitaldian Lincoln Memorialaren urratsetatik Mall Nazionaleraino igerileku inguruan. Garai hartan Washington DCren historiako protesta topaketarik handiena izan zen. I have a dream! Live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Amets bat dut amerikar oratoriaren historiako diskurtso onenetarikoa dela esan daiteke. Martxak eta bereziki Kingek egindako hitzaldiak eskubide zibilak Estatu Batuetako erreformen lehentasunen artean jartzen lagundu zuten eta 1974 urteko eskubide zibilen legea onartzea erraztu zuen. Ametsak. Ba, hurrengo protagonistaren filmak ezagunak dira amets moduko sekuentzia, erritmoa, surrealismoa, irudi bitxi eta soinu zainduarengatik. Urtebete igaro da David Lynch hil zenetik. Eraserhead, Blue Velvet eta Mulholland Drive filmengatik zen ezaguna, baita Twin Peaks telesailagatik ere, baina bere jarduera artistikoa pinturara, publizitatera eta argazkigintzara ere hedatu zen. Eta baita musika ere, beti bere estilo pertsonalarekin, The Big Dream diskoan entzun daiteken bezala. The silver moon, going out real late, and out of the darkness they come, like last night, only more. One shaking in that little silk dress. Duela urtebete David Lynchen familiak bere heriotza iragarri zuenean adierazpenaren aipu batekin amaitu zuten. Begiratu donutari eta ez zuloari. <laughs> Epitafio ederra, amets bat dirudi. Amets moduko sekuentziak. I have a dream, the big dream. Amesten jarraitu nahi? Noski, Iñigo. Primeran ba zuekin, Dreams. Ondo ekarria, Iñigo. 2018an hil zen Dolores O'Riordan The Cranberriesen abeslaria 46 urte zituela Londresko Hilton Park Lane hotelean. Dolores irlandar abeslaria eta musikagilea izan zen, indie eta rock alternatibo musika estiloetakoa. Ahots erregistro melismatikoa zuen eta The Cranberries taldeko bokalista izateagatik lortu zuen mundu osoan ospea. Billboard aldizkariaren arabera, musika alternatiboaren ahots ezaguterrazena izan zen eta garai guztietako emakumezko artista aipagarriena. Aizue, baino zein jakintsuak garen, ez? Gai guztitan adituak gara, ez da? Beno, baditugu gure trikimailuak, ez pentsa. Bai, eta gaur trikimailu horietako batek 25 urte betetzen ditu. A ber, ez dut ezer ulertzen, eh? A ber, Mai, gaur Wikipediak 25 urte bete ditu. Wikipediaren ingelesezko bertsioa entziklopedia askea 2001ko urtarrilaren 15ean sortu zuten Jimmy Walesek eta Larry Sangerrek eta interneteko erreferentzia lanik handiena eta ezagunena da. A ber, eta zer esan nahi duzue? Wikipedia erabil dugula irratsaioaren sarrera idazteko? Bai, zea, beti bilatzen dugu egia eta. Egia bilatzen. Hau zan gure jobia, sistemari fobia, bi anai elkartuta, mikro gure eskoria, ez teu bilatzen fama, ez dare gloria, baino bileten bat eroitze bakamon mailoba, machismoa ez teu. Hemen egia den gauza bakarra da, gonbidatuei esker programan erritmo ona izango dugula entzuleok. Akaitz Sarasola etorriko da, 2025ean aldaketa klimatikoaren inguruko lerroburu nagusietaz ariko gara. Elisabet Mejutorekin ere hitz egingo dugu. Lazkaotik Bartzelonara eta Bartzelonatik oholtzetara stand-up komediaren bidez. Roald Dahl da aurtengo aukeratua Iurretako Esker Oneko jardunaldi literarioetan. Ziortza Onaindiari esker ekitaldi honen xehetasun guztiak ere ezagutuko ditugu. Erritmo ona daukagu, amets asko ditugu, konpainia onean gaude. Ba honekin guztiarekin hasi egingo gara edo zer? Ba, noski baietz. Utzi gure bihotzak danborren, tinbalen, bonboen eta txindaten erritmoan taupaka. Sar gaitezen ametsen erritmoarekin trantze batean. Egunon baketazaleok, urtarrilak 15 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Mai Gorostiaga Pozo, egun on! Txas, aupa krupa, egun on guztioi! Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egun on! Egun on! Hizketan ari den hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1107garrena du, goizak 10:21 3 segundu barru. Urtarrilak 15, gu 3 laster 4 izateko asmotan eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin. Ongi etorri guztioi, Naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeran ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen. Goizeko 11:23 izango dira segituan, eta nostalgia puntu batek jo dit esatean gaur 1107garren bigarren kafea osatzen ari garela, eta oroitu naiz gure 1000garrenean Chillidalekun esan ezinekin egin genuen oraindik kantuaren bertsio honekin. Ez dakit behin betikoa den, hemen ordenagailuan askar batean topatu dut, baina hala dio, oraindik BK 1000 honek beharko du izan. Egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Ez nuen jakin hobeto egiten. Oker ez banaiz, Eiren Maia eta Pablo Zurutuzarekin, Bai, ezta? bai, noski. Ez nuen jakin hobeto egiten. Eta bide batez esan ezinen entrevista akustiko hori laster agendatu beharko dugu, Goiuri. Daukagu, Al duzu uste? Bueno, uste dut zerrenda luzea daukagula hitzorduak jartzeko eta dena itxoko egiteko, eta jendeak bere denbora eskaini behar digu noski, ze askorekin hitz egiten dugu, eta bai, joango gara, eta gero ez dugu lortzen hola data bat topatzea. Bai, kosta egiten da, baina lortuko dugu. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Tata, bueno, bakizue liburuak maite ditudala, maite dut irakurzaletasuna, baino ez dakit, matiz bat. Benetako irakurzaletasuna. Nola? Bai, benetako irakurzaletasuna. Aste honetan pasa zait trenean jun eta ikustea, ba, bueno, orain dela 4 urte hola jarri zan modan, ez dakit entzundakoa daukazue, performative reading, osea, itxura Itxura egiteko. Bai, bueno, ospetsu batzuk hasi ziren, ba, izugarrizko totxo, liburu potoloekin argazkiak partekatzen saretan, ez? Eta orduan batzuk hasi ziren trenean, metroan, autobusetan, ba, igual Dostoievski edo Kant libururen bat, baino argi eta garbi dago bere begirada ez dagoela, osea, ez dakit, ez da, sinkronia ez dagoela, ez? Irakurketarekin eta 10 orri bat batean pasatzen, edo inkluso kasu batzutan liburu alderantziz, ez? Ba, ez da, benetako performative reading, eta bueno, ikusi nuen horrelako bat aste honetan, eta gogoratu nintzen horrelako moda sortutakoa eta bar, eta esan nuen, jo, ze polita benetan irakurtzea, irakurzale izatea, eta gozatzea, ba, bueno, edozein liburua, motza, luzea, potolo edo argala. Jarraitu irakurtzen, maite zaituztet irakurzalek. Jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Goiuri Ezeizarandia eta zure maite duta zein da? Ba, nere maite duta da inprobisatzea. Ez horrela antzerkian, ez oholtza gainean. Atzo arratsaldean gertatu zitzaidan hemen, ba, ordu asko pasa ondoren nik ez nuela etxera joateko gogorik banekielako, etxera joan ezkero etxean ere, ba, ordenagailua ireki eta han arituko nintzela ordenagailuan gauzak egiten, edo tontakeriei begira, baino behintzat ordenagailuaren aurrean. Ez nuen denbora gehiegirik ez ere, ba, ez dakit, arropa aldatu eta kiroldegira joateko edo horrelako planek egiteko, ze, ba, handik gutxira bilera bat nuen, baino banuen hor, ba, ordu bete, hola solte esaten nuela, joe, eta zer egingo dut? Eta orduan, ba, Iñigori esan nion, ez nuela etxera joan nahi, eta Iñigok esan zidan, ah, ba, nik furgonetaren bila joan behar dut, eta gero udaltzainengana, eta ez dakit zer, eta hantxe joan ginen paseatzera herritik Iñigok egin behar zituen enkarguak egitera, eta sentitu nintzen, ba nintzela horrela txakurra Iñigok paseatzera atera zuen txakurra bezala. Bittor? Bittor, ni bittor nintzen atzo, baina horixe behar nuena, horixe zen behar nuena, eta ze gertatu zen? Ba, paseatzen ari ginela, topatu nuela, ba, nere beste lagun bat, eta beste lagun horrek esan zidala, ah, ui, ba ni ere libre nago, ah, tal, eta orduan, Iñigok bittor hartu zuen, eta bittor utzi zion beste lagun honi. Ez, barkatu. Hemen ñabardura bat egin behar dut. Ze txakurren inguruan zerbait badakigu da eurek inoiz ez luketela egingo. Eta Goiurik ni abandonatu egin nintuen, lehenengo, gizasemeak, garagardo bat eskaini zion momentuan. Beraz, zu hain txakur, hain nuke esango, zarenik, baina tira, Bueno, ba, polita izan zen. Eta kontua da, ba, hori dena sortu zela inprobisaziotik. Gero azkenean egon nintzela ez nuela nik uste, ba, nere lagun honekin egongo nintzanik atzo arratsaldean, zerbait hartzen, eta horrela, hitz aspertuan, eta aizu, ba, jokaldia oso ondo atera zitzaidan, paseo txiki bat, gero tabernara, eta gero ja bilerara, eta horixe sortu zen inprobisatzeagatik, ze batzutan badut joera eguna antolatzeko, bueno, ba, 7tan hau egingo dut, 8tan hau egingo dut, 9tan hau, pa, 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 eta dena antolatzeko, eta atzo ez zegoen antolatuta, eta polita izan zen. Ba, nik baditut hola maite dute elkartu batzuk, bata bestearekin lotuta gainera. Maite dut musikak, Iruñea pixkat, berdeskubritzen lagundu didala. Ze gauzak, nik Iruñean ikasi nuen, nere ikasketen lehenengo 3 urteak. Gero, hor, hasi nintzen aurrera eta atzera. Eta egun hauetan grazia egiten dit jendeak esaten duenean, zure 2016ko argazki bat, igo, eta 2026a da pixkat 2016 bai, eta nun zeunden zu, eta nik pentsatu nuen, jo, nik karrera bukatzen. Ni 2016an orduantxe lizentziatu nintzen, Goiuri. Zu noiz lizentziatu zinen? 2016an. Ikusten duzu, garaikidea gara, Goiuri. Ez gara garaikideak. Garaikidea gara. 10 urteko aldea dago gu bion artean. Gara garaikideak eta garakideak ere bai. Ba, Kontua da, bueno, nik ikasketak amaitzeke utzi nituela, eta ja lanean hasi nintzen, telebistan, irratian, hau eta beste, eta hor stand-by da 2016an bukatu nituela ikasketa horiek. Baina, nik Iruñarekin ez nuen amodio erlazio bat izan. Tolosatik irten, ere, bueno, esango nuke krisi personal batean, eta ziurrenik gaurko ikuspegitik, lehenengo 2 urte haietan, depresioaren bueltan, eta nik oso Iruña hotz, erdaldun eta arrotza ezagutu nuen. Eta urteen bueltan, ezagutzen aritu naiz, ja duela urte batzuk, beste Iruña bat, ez? Eta bueno, jende ezagutu dalako Iruña, baina neurri handi batean ere, kontzertuak jotzea egokitu zaidalako eta deskubritu ditudalako, ez dakit, katakrak, bezalako lekuak, edo laba bezalako lekuak, alde zahar euskaldun bat, eta beste giro bat, eta bueno, zoritxarrez urte batzuk pasa dira, nik, oroitzapen hartatik, egun daukadan, irudi hontara, baina zorionez gertatu da. Eta gaur Iruñara bueltatu behar dut jotzera, Indaran ariko naiz, entzuten ari garen Aria taldearekin, bueno, lagunak ditut, beraietako batzuk aspaldiko musikari lagun ere bai, eta Iñaki Ortego pianistak ezin zuen eta eskatu zidaten ea eurekin joko nuen, han, izango duten kontzertu batean. Eta maite dut Iruñara itzultzea musika egitera, bai, egiten zait, bereziki gustagarri, eta maite dut, bizitzaren, paradoxa horietan edo, Ariarekin bajua jotzen ari den Ane Bastidarekin topo egingo dudala oholtza batean, agian 2016garren urte hartatik gertatzen ez zen bezala. Orduan Lauro bat taldearen lau diskoaren bira egiten ari ginen, eta kontzertu mordoa eskaini genuen elkarrekin. Oso lagun egin ginen, gogoan dut Ane Bastida nirekin etorri zala, nik rodaje bat nuen, euskera munduan dokumentalarena Xangain, eta berak opor egun batzuk hor tonto geratu zitzaizkionak, eta aizu, bai, igual zuekin noa, eta, ederki moldatu ginen Txinan eta bueltaka, eta gero urteotan nahiko gutxi topatu gara, tarteka egon gara, baina, bueno, ilusioa egiten dit, oholtzan, Ariako lagunekin aritzea, eta bereziki, aspaldi taldekide izandako, Ane Bastidarekin berriro oholtza batera igotzea. Eta uste dut musikan horrelako gauzak gertatzen direla, eta badugula pixka nostalgia bat, oholtza bat elkarbanatu duzun norbaitekin, ez dakit, pixka bat garai batean soldaduska egiten zuen jende horrek bezala, ez? Baduzula hor lotura bat, betirako geratzen dena, eta aizu, ilusioa egiten dit. Akaitz Sarasola, egun on eta ongi etorri hurbildu mikrora beldurrik gabe. Egun on. Urte berri on. Berdin, oraindik esatea badao. Ez dakit, urteko lehena nola duzun, urte berri on edo ongi etorri 2026ko bigarren kafera. Eskerrik asko. 2020an abiatu genuen hau, hogei, hogeita bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpigarren, urtea du bigarren kafeak, eta aizu, hori ere ospatu egin behar da, beraz, ongi etorri, zein da zure maite duta? Pentsatuko zenuen honezkero, erori egingo zitzaizula galdera hau. Bai, gaina kuriosoa izango da, esan behar dauket, dala lehenbiziko aldia, gaia pentsatu aurretik maite duta pentsatu duna. Eta ez dakit nola sortu zitzaiten, uste dut pare bat, orain dela pare bat egun, ohian sartu nintzen, gauen eta, nere buruai pentsatzeko gogoa edo etorri zitzaion, eta gauza pentsatzen ari nintzela, etorri zitzaiten burura gauza bat, esan, beda. Banekin ja orduako gaur etorriko nintzela, bueno, gaur atzo, eta esan nuen, jo, pues hau maite dut bezala oso polita geratuko. Eta maite duta, nere maite duta da, aspaldiko partez, lagun batekin, gelditu, eta aspaldiko partez esaten detenen, bada igual, ez dakit, 2 urte o 3 urte izango dira pertsona honekin ez nintzela ikusi bai, tarteka, nonbaiten topatu, ez dakit ze, baino lasai esei eta esan, bueno, kafe luze bat hartuko dugu eta lasai hitz egingo dugu, ez? Eta urte hasierako plan bezala, gelditu ginen biok, eta nere maite duta da holako pertsonakin gelditu eta, jo, batzutan esaten duzu, harremanak moztu dira, distantzia bat sortu da, puntu ezberdinetan gaude, eta kasu hontan hau izan pasa, kasu hontan, orain dela 3 urte bezala, Ba bai, bakoitza bere lekutiken eta bakoitza bere bizipenetatiken, baino lortu genuen, nolabait esateko, nolabait esateko guain dela 3 urteko elkarrizketa eta eztabaida horiei puntua hartu eta berriz lasai eta luze jardutea. Eta maite dutena hoi da. Urteak pasa arren, pertsona batzuekin topatu eta oraindiken, ba hoi, lehenoko mood berdin hortan jarraitzea. Erabat, ulertzen dut eta elkarbanatzen dut sentsazio hori. Niri ere gertatu zait duela gutxi, uste dut gainera hemen entzulekin elkarbanatu nuela, eta ederra dela, badagoela jende bat zeinarekin behin konektatu duzula, ba, konektatuta zauden, eta bai, 3 urteko bueltan, badirudi aurreko asteburuan agurtu zenuela norbait, ez? Eta bai, 3 urte horietan gertatutakoak igual, elkarbanatu, jarri pixkat eguneratu, baina gero betiko giro horretan zaudela. Bai, eta azken aldin asko atatzen naiz sare sozialetan. Bai, denoi uste dut. Daola La cultura de quedar para ponerse al día, Hoi da. Bai, bai. Eta batzutan bai ni kontziente naizela dauzketela harreman batzuk, bueno, pixka gehiago, pixka gutxiago, baina bai dala hoi, en plan, zerrenda bat. Zein dezu, ze muz lanen, ze muz neskalagunakin o mutilagunakin, o asko ligatzen naizea, o gutxi ligatzen naizea, o ze muz familia, ze muz ez dakit ze eta hortiken aurrera ja kafea bukatzen daneako, esan duzu, bueno, ja ez dago ezer hitz egiteko. Eta gero beste harreman batzuk badaude, pues igual ez zean hain egunerokotasunen edo, bueno, gelditzen, eta hala ere, bueno, pues elkarrizketa oso oso sakonak ateatzen dira, eta igual gero ez dakizu bere familia ze moduz dagon, o ze moduz dijoakion bere bikotekideakin, baino, ustet esatea daola gehiago betetzen zaituzten harremanak diela, eta aberasgarrigo dien azkenen, ze azkenen pentsakorrago eta, ez dakit, hausnartuago ateratzen zea gaiz, eta azkenen ikasi egiten duzu baita. Ez dakit. Oso oso pozik horrekin. Ni bat nator horrekin, eh? Uste dut hemen behin aipatu nuela, horren harira lagun batekin 2 urte edo 3 urte elkartu gabe, eta elkartu ginenean bere lehenengo esaldia zan, jo, esan zenidana, horren arabera irakurri nuen ez da, osea, como si atzo izango balitz bezala, ez? Horrelako sentsazioak ez dala ezer gertatu, ez? Pelikuletan, protagonistak dei bat jasotzen duenean eta bat batean ikusten zu hegazkin batean, eta hegazkinean ari da konbertsazioa, etxean ari zen konbertsazioa jarraitzen, ez da? Eta ez da gertatu, ez da pasa segurtasun kontroletatik, ez da moztu elkarrizketa. Hoi de. Bai, eta uste dut horre badagoela, ez pixkat zer dagoen ondo eta zer ez, batzutan gaizki ulertuta, edo behintzat ñabardura beharrean, ez? Eta badirudi hori, ez? Galdetzea aizu zemuz gurasoak, zemuz zu, zemuz zaude, ez dakit ze, hau ta beste, badela oso garrantzitsua, eta zure mundua aldatuko ez duen, marxismo garaikidearen inguruko eztabaida zahar horiek berreskuratzea, horrek ez duela pixurik, ez? Eta uste dut batzutan, eta ez beti, eta honekin ez dut dogmatikoa izan nahi, ze ez da, oso kontraesankorra esango duana, ni batzutan alderantzizkoa ere badela. Eta horrek lotzen nau askotan aipatu dudan beste zerbaitekin, eta da, momentu onetan eta txarretan egotearen kontu hau, ez? Nik nahi dut lagun batzuk momentu txarretan, hor egotea, baina momentu txarretan soilik egotea niretzako ez da adiskidetasuna, ez da laguntasuna, eta aukeran, ia nahiago onean soilik egon nahi duena, txarrean soilik egon nahi duena baino. Eta badakit hau, nahiko, polemikoa dela, badaukagolako nik uste, eguneraketa egitearen kultura hori aipatu duzuna, ez? Instagramen hain modan dagoen, horren atzean ere, tanatorioan edo ospitalean agertuko den jendea, baino zurekin, urte osoan kafe bat hartu eta edo menditxango bat egingo ez duena, ez? Eta uste dut hor ere, ba, bueno, pixka gauzei bueltat eman behar zaiela. Eta akaso ez dizu galdetuko zer moduz gurasoak, ba, garrantzitsuago delako batzutan gure elkarrizketa xahar horiek berreskuratzea eta jakitea dena hor ondo dagoela. Erabat ados. Eta egongo delako beste jende bat zure gurasoengatik galdetzen dizuna. Hau esan da, txatari begira jarriko gara entzuleok. Egun on, kuadrilla, zer moduz dio Gorkak, Edita Brokosek ere hemen egun on, nire maite duta da. Jo, ikusi dut. A ber, Goiuri, laguntza. Beti gertatzen zait, hasten naizela Gorka zure mezuak irakurtzen, aurre irakurpena egin gabe, eta batzutan maite duta da ikusi dut sortu do tipo batek, bai, ikusi dut tipo batek sortu duela, planak egiteko eta jendea ezagutzeko WhatsApp taldeak antzerkira joateko, mendira joateko, piraguan ibiltzeko, eta abar. Bai. Nik ere ikusi dut. Ba, hemen ere, barkatuko didazue pixkat minagres izatea. Ui, ez zaizu gustatu? A ber, 10.000 pertsona jarraitzen dute rolloa. Nik ez ditut nahi 10.000 pertsonako taldeak mendira joateko. Ez da, Ez kabitzen ezin da. antzokietan, ez? Eta WhatsApp talde batean ezin da Baina 10.000 pertsona ez da egongo, ez? WhatsApp bat talde bat soilik, beste zerbait da. Ez dakit Instagramen dagoen o non dagoen, ze pixka zeharka irakurri nuen, baina zifrak ziren erraldoiak. Alegia, Everesten dagoen jendea baino gehiago dago Erniora joateko Gorkak dion tipo honen planean. Bueno, a ber, gero... Bai, ni vinagrez ba naiz, Iñigo Espinas eta nahi zuena, baina 10.000 pertsona daude, Erniora elkarrekin joateko asmoarekin, gero data proposatzen duzunean, erdiak ezin du Erdiak ez, joan. hiru laurdenak. Bai, Claro, gero hasiko dira printzipioz bai. Pasatzen gara 5.000ara. Gero, 5.000, horietatik, azkeneko unean lan aldaketak, plan aldaketak eta direla, ja 3.000 kanpoan uzten ditu. 2.000 daude. Gero ja, hasten zara hizketan, baina nola joango gara autoak eta bueno, nik azkenean eta horrela joaten zara, eta azkenean 3 pertsona. Bat crossfitean apuntatu da, besteak ume bat uki behar du, ja, bai. Kari batek ez du toki bera. Bai, baina uste dut, benetan uste dut, hau sakonago aztertu dezakegu beste batean nahi baduzue, ze 20 gutxiago dira eta Akaitzek gauza asko ekarri ditu hitz egiteko. Baina uste dut, honen atzean ere badagoela gure harremantzeko moduaren krisi bat. Erabat. Zuk planak egiteko komunitate virtual bat osatu behar baldin baduzu, Ernion 5 lagun elkartzeko. Eta Uste dut. 10.000 apuntatzen badira. Uste zi, igual, entzuleok, da igual ari gara pixkat, arinkeritik, ez dakit 10.000 zehazki ziren, uste dut hori zela datua. Bueno, jende asko, esan dut, ez da, WhatsApp talde bat, pentsa, geologia maite dugun, Gipuzkoa eta Nafarroako muga inguruko 100 lagun gaude WhatsApp talde batean, eta 15 elkartzen gara, ez dakit, Kareharriaren edo inguru karstiko batean, halako, mendi buelta eta hausnarketa egiteko. Ez gara hortaz ari! Hemen gauzak beste modu batera ari dira planteatzen da. Uste dut hor badagoela zerbait pixkat kritikatzeko modukoa. Irakurri beste maite dut Iñigo, Bai, ze askoz bestela. politagoa Gorka, badakizu ardiak ikusten ditudala nire etxe berritik. Ikusi dugu zure argazki bat sareetan, Gorka, eta egia esan, a ze bistak. Atzo hemen, lankide batek, Imanolek esan zuen, igual home tour horietako bat egin behar dugu, alegia, etxea erakutsi. Ez, hori ere gure, krisiaren beste adibide bat. Egingo diazu home tour bat. Zu barkatu, etxea erakutsiko dizut, ez? Bai, izango diazu goi hori, ez, ez da berdina. Home tour bat egitea da, ez, etxea erakustea. Hora zer esnatu zara? Ez, ez, oso pozik nago. Beste kafe bat hartuko du segituan. Baina ez zidazu esan, ez zaizue pasa, egingo diazu home tour bat duela gutxi lagun batek esan zian etxean sartzerakoan. Hombre, igual, belarrondo bat emango House tour esaten da. Eh? House tour. House tour, handiz esan dut? Home tour. Home tour, bai. Ah, bueno, house tour, barkatu. House tour esaten da. Ah, askoz hobeto, ora bai, orain. Ah, caraio! Ahora se comprendo. Comprendo. Ez? Mesedez, en fin. Bueno, mesedez, botako perfume pixka bat ozpinari. Pentsatu zuen noizbait guain daudela ardi batzuk bere belardin esaten, Gorka ikesten dugu leihoan guain. Ara, ze polita. Ba, bai. Ba, Gorka, izo oso bista politiak, eh? Bai, oso bista politiak Gorkaren etxetik. Egingo dugu festatxo bat Iñigo gitarrarekin, mahai antzerkia egiten, edo Eneko postrearekin. Enekok postreak egiten ditu? Postreak. Ba, postreak, postreak. Ah, postreak. Azken burukoak. Ez ditula egiten. Ez, ez dakit, Enekoren postrea. Baina lehenengo aldiz, Gorkarentzat egin beharko duzu Bihar kroketa eguna da. Bai. Dantza 43. Bueno, earra, egunon gaztiok. Jo, nola daukagun txata, eh? Ze ederra kantua, pentsatzen dut, ez dakit zein, egia esan. Ze Asko entzun ditugu, ja. Bai. Gorkak esan ezin larun batean zozketa kultur zazten, hombre, autobombo pixka bat, ondo. Zaldibiko kontzerturako sarrerak nik otsailean esan ezin, pentsatzen dut falta da hor, elipsi, sintaktikoa dagoela hor, ez? Nik osailean esan ezin, ikusiko dut. Elipsi verbal kuriosoa, Gorka? Nik nostalgiarekin jarraituta, hoixe maite dut. Nostalgiak sortzen duen txak hori. Ta uzten zaitun, edo uzten dizun, sentsazio eder hori. Iñigo, eskatuko dizut furgoneta. Bueno, Gorka tailerrean dago, ez dakit oso uzteko moduan dagoen. Ni 2016an independiente izan nintzen. Ba, izan gaitezen gu 2026an independiente. Esan ezinekoa Iñigo milagarren irratsaioarena hori kantu ederra izan dela. Bai, egia esan oso bertsio polita da, eh? Be, eduki behar dugu hemen eskura tarteka jartzeko. Goizeko 10:43, Akaitz Sarasolarekin gauza serioen inguruan hitz egiten hasi beharko du horrelakoren batean. Beste lantzurak pentsatuko du ona, ba, ez dakit, goiz pasa etorri garela, baina gauza batek, ba, bestera eraman gaitu eta horrelaxe gabiltza. Basozainari lekurik egin gabe. Eman ditu basoa zaintzen. Ba, Akaitz Sarasolarekin, bueno, basogintza, natura, jasangarritasun, klima eta bestelako kontuetaz aritzen gara, badakizue gure kolaboratzaile kuttunena dela hainbat ikastetxetan eta dagoeneko erreferentziazko ere bihurtu dela. Claro, honetaz ez dugu hitz egin, ze guzti azkeneko kolaborazioa izan zen, Hernaniko instituto hontako ikasleen inguruko erantzunak ematea. Bueno, ba, kontatu didate, pasilloetan irakasle bat geldiarazi zutela, aizu, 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 esan digute, esan digute. Bueno, ez dakizu zer nolako arrakasta daukazun, fan klub eta guzti. Baina aurten, urteko lehen egin behar badugu, ba, pixka bat atzera begira ere jarriko gara, eta uste dut Akaitz Sarasolarekin, ba, azken urte terdi honetan, bueno, ba, atzera eta aurrera erabili ditugun hainbat kontzeptu, pixka bat, gureganatu eta errepasatu behar ditugula, ezta? Bai, hoi da. Atzo pixkat, ikastaroa. Irratsaioa prestatzeko garaien, krisi txiki bat eduki nun. Oh, krisis. Iritze zitzaiten, Ai. Lagun bat egiten dena galdetu nion, zertaz hitz egitea daukat? Da, proposatzen zitzaizkiten, o bururatzen zitzaizkiten, gai guztiak esaten eske, hoi hitz egin dut. O, hoi zeharka edo, bueno, hoi landu dut, edo hoi hortaz hitz egin genuen ez dakit nun, o nola. Eta enekin zertaz hitz egin. Eta ez dakit nola atea zitzaiten, Instagramen begira neola, scrolleatzen uste dut esaten dela, ez da? Bai, oso ondo. Scrolleatzen esaten duela. Aste honetan ikasi duten hitza da, por cierto. Ja, haustur bat egiteko prest daude. <laughs> Hortako etxea falta zait. Ah, tira. De, golpe, erantzun ezina izan da hori. Bueno, ba, hoi, eta atea zitzaiten, pertsona bat, ez dakit ze, ez zan, inguruneari buruzko inongo gai, baina zan urten zehar, nahi, ez goatzen, gai konkretu baten inguruan atea zien titular eta berri ezberdinen errepaso bat bezala. Eta orduan esan, jo, ba, nik hoi igual, hoi ja dauket. Eta hasi nintzen pixkat 2025en, ze gaietaz hitz egin genuen, aztertzen. Ege da, hola, nolabait esateko, 2024garren, osea, 2025garren urtea pixkat, tristea gelditzen dela, ze irratsaio bastante egin ditu, uste dut 10 bat hola izango dira azkenen, baino, bueno, gero esango dizu, baino, ingen ditun, ez dakit bi o hiru, gai konkretu baten ondorioz, orduan, hola esateko zenbat gaietaz hitz egin deun, ba, oso gai gutxi gelditzen die. Lehenbiziko irratsaioa 2025ekoa, hitz egin genuen pixkat 2024en gertatu ziren gauzetaz. Eta hola, gai nagusi bezala kontun hartu genuen, 2024 izan zala azkeneko urtetan urterik beroena. Bueno, eta gero hitz egin genuen pixka bat baita desazkundeak, o nere ustez desazkundeak klima aldaketa hontan dauken garrantzia eta beharraz. Ez zan nere asmoa gai honekin jarraitzea, baino, gaur goizen, titular bat ikusi dut jartzen zuela 2025 baita izan dela azkeneko mendeko urteri beroena, orduan, bueno, urtea aldatzen di joan eran, ba, berogo egiten ari gea. Atzoko eguna, 18 graduta aiatu zan nere kotxeko termometroa, Zulon, así que eguzki asko jotzen duen leku baten, imaginatu. Eta, bueno, lehen urten hitz egin genituen gaian ingurun, pixka bat hausnarketa egiteko, hitz egin genuen aurrena, sutetaz. Gai hau pixkat izan zan suteek duten eragina eta aztertzekoa da baita, askotan esan duen bezala, inpakto batek, gizakiaren begietan dauken eragina eta benetan naturan duen eragina pixkat balantzan jartzeko, guk ikuste duen guztia ez da desastre bat. Arbola batzuk eroitzea naturan, posibilitate batzuk irekitzen dituen bezala, ba, sute batek baita, segun nola eta segun ze kontestutan, posibilitate batzuk ireki ditzazke, biodibertsitatea eta espezien dinamikan aldetiken, eta honek sortzen dituen, ba, sute, azken generazioko sute hauek, eta bueno, pilpilean dabilen gaia, ez da? Azkenengo hain de Patagonian, ez baldin banoa oso ondo, Xo, eh? Sute handiak dabiltza. Bai, Israeldarrek, lur horiek, erosi eta bertan, eraikitzeko. Hori da Milei administrazioaren, urteko lorpenik handiena. Bueno, esan behar da de baita, klima aldaketa, erabat lotuta daola, erojoera hau guzti hauekin. Azkenen, pertsona hauek nahiz ez duten onartzen klima aldaketa bat eta klima krisialdi bat daola, Argia dao, osea, argi dao, azkeneko, bueno, urte hasi zanetik eman dien, nolabait esateko, hola, geopolitikan eman dien aurrera pauso, atzera pauso guzti horiek erabat lotuta duela, baliabide naturalen erabilera eta gizarte norte globalean bizi gean, gizarte horrek behar ditun, bizitzeko edo bere bizitza estiloa mantentzeko behar ditun, baliabideetan. Hortik hemen, petroleoa, bueno, ez da nere arloa, baina, bueno, <laughs> Groenlandia, Venezuela, Iran, eta hau denatan gertatzen nahi dien, eta Trumpen ero joera guzti horiek. Ez dute onartzen klima aldaketa daola, baina klima aldaketakin, gertatzen nahi dien dinamikakin erabat lotuta dijoazte beraien, hau. Bueno, <laughs> hurrengo gaia landu genuna, eta hau askotan landu deun gai bada, bi edo hiru irratsaiotan lantzen saiatu ginena, izan zan paisaia kulturala. Batez ere, honekin lotu gizakiak naturan, egiten dun, eraldaketa onuragarri hoi, beti gizakiak ez duela dena gaizki egiten naturan, batez ere, sistema tradizionalek eta ustiatzeko sistema, hauek duten garrantzia jasangarritasunaren bidean, lantzen saiatu ginen. Gero bi edo hiru irratsaio eman genizkion, Hope, telesailari, Javier Peñak indako, telesail bat, la doseako, la unoako. Bueno, eta hemen jasangarritasunaren bidean honek esperantza bat, bultzatu nahi zuen, eta gu saiatu ginen hemen han proposatzen zien, eztabaida ezberdinek edo, bueno, aterabide ezberdin horiek, plazaratzen eta, bueno, nere ikuspuntua ematen, eta pixkat, leku bat ematen de baita hemen. Gero, ikasturtea hasi genuen planetaren mugataz hitz egiten, hain, fantastikoa izan zan <laughs> irratsaioa. Hainbesterako eman zigun irratsaioa, bai? Bai, hori da. Bi irratsaio egin genituen planetaren mugaz, eta gero hirugarren bat, Hernaniko eskola hontako ikasle, fansek, indako galderak erantzuten. Eta gai hauei tirata iruditu zitzaiten, askotan niri gertatzen zaitena da, prestatzen detenen gidoi bat, Iñigoi hainbeste gustatzen zaizkion nere gidoi fantastikoak. A ber, gauza bat da, dagoela poesia, akaitzen gidoietan, eta ez hainbeste idazten dituen hitzek gogorarazten dutelako, ez dakit, Arkaitz Canoren poesia liburu bat, ez da hori. Kontua da, paperean, boligrafo tinta bustidunarekin, letra oso jarraikorrarekin, oso letra erromantikoarekin. Bueno. Oh. Bai, baina hori bada, joera erromantiko, ez, hola, idazkera oso luzea, oso alperra ere neurri batean, ez? Te bat egiterakoan gora, igo, jetxi eta marratxoa marraztu beharrean, zup, horrela ia ia jarrai batean, ez, egiten duzula. Eta horren ikusten dut eta interpretatzea kosta egiten zait, baina estetikoki asko gustatzen zaizkit. <laughs> Ba, medikuaren errezeta irakurtzea bezala, baina lau orritan argazki banarekin WhatsAppean horrela interpretatu nahian. Bueno, lau ideia nagusiak ulertzen ditudanean, lasai geratzen naiz, edo ba, listo, honekin ja badakit nondik nora ibiliko garen. Bueno, ez dakit esaten ari nintzen honekin, baina, bueno, nire asmoa da, gaurko irratsaio honetan pixkat, aztertzen edo hor zintzilika gelditu zaizkiten hainbat gai. Azkenen, irratsaio bat prestatzen duten garaien, gidoien gauza asko idazten ditut, baina gero, bat-batekotasun honek dauken hortan, gauza batzuk ahaztu egiten die, o ez, jo, hau esan behar nun, ez dut esan, hau interesgarria zan, eta ez dut esan. Nik askotan uste dut kolaboratzaileek izaten duzuela zuen, gai ezagutza handia duzen gai hori inguruan sentsazio hori. Ba, kontatu beharreko guztia kontatu dut. Eta gai bakoitza berriro hartuko bagenu, entzulea eta guretzat ere pixkat zerotik hastea bezala litzateke, beraz, ez dakit, Ibix eremitaren migrazioaren inguruan berriz ere hitz egin genezake eta ez litzateke ezer gertatuko, hor mila ñabardura daudelako. Baina nik hortan murgildu aurretik galdera bat egin behar dizut, ez dakit erantzun zehatz badaukasun. Zuhaitz bat erori da ekaitzean, erreka arro batean, eta geratu da erreka hori gurutzatuta alde batetik bestera, hor uretan, pixka bat gainetik, pixka bat azpitik. Zuhaitz hori bertatik kentzea egokia da, ez da, utzi egin behar zaio naturari izaten. Gai bat, atea zan atzo lagun honekin hizketan izan zan, Akaiz, guain datozte elurte handi hauen ondoren eta, hola, guain etorriko die uholdek edo errekak ilotzea. Polita izan daiteke gai bat,. Ur sistemen inguruko landaretzari buruz eta horren garrantziaz. Nei beti atentzioa deitu egitena da, Zaragozan Ebro ateatzen danen. Ateatzen da, denak, bueno, badakite ateako dala egun ba lehenago, Tutera eta inguru hortatik, bueno, Tutera, Nafarroa hegoaldetiken ateatzen Erriberan hasi delako dagoeneko ateratzen hasi delako, eta gero esaten, dentro de 2 días salen en Zaragoza. Harrapatzen ditu landa eremu handik, bueno, bere, sí, Ebrok bere arroa hartzen du berriz, eta handiken pare bat egunea ja sistematikoa da ateatzen di inguruko nekazari eta abeltzainak, no sé cuántos millones de euros en pérdidas. Exigimos al gobierno, barkatu erderaz hain, ez? Gobernuari exigitzen diegu, erreka garbitzea, dragatzea eta ez dakit zer gehiago. Pentsatu beharren horrek dauzken kalteetan. Ni goatzen naiz, orain dela 10, 15 urte, Araxes ibarrean, uste dut Nafarroako parteen ja, tunelak pasata gero, jarri egin zituztela platanera batzuk moztu, platanera da, bueno, hemen Tolosan Platanus hispanica. Hoi da, bueno. Ez, Ui, ui, badaude, ui, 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 ui. azpi Ez daude azpi, baina taxonomok ez dira ados jartzen ze izen dauken. Ah, ados, ados. Izan zuen izen hori momentu Bai, batean, ez? Guk de Platanus hispanica bezala Ados, ados. ikasi genuen, baina ez da Platanus hispanica batzuentzako. Ados. <laughs> Porque no tiene nada de hispanica. Ah, no. Espainolek igual ekarri zituzten. Ez. Ez da ere. Ikusten ez Inglaterratik dator, baina. Ara. <laughs> Oso ondo. San Franciscon dauden landare hauek, eta, hoi nola espezie ez autoktono bezala jotzen dituzten, entzutena da moztu eta errekan jarri presa moduan. Ados. Ur putzuak sortzeko, amorraiek behar dituztelako behaien, kabik eta arrautza egiteko. Orduan, mundu guztia ingurukoa, askotan entzuten, jo, eske orain erreka gehiago jokoa, zikinego dao, ez dakit ze. Zuk esan duzun kasu hortan da, bakit asko joan naizela, baina esan nahi dut, arazoa ez da, arbola hoi eroi dala, ez. Arazoa da arbola hoi eroi ondoren sortzen dun ur dinamika aldaketa horrek zer eragiten dion gizakia konstruituta dauken horri. Ados. Arbola horri onuragarria da hor, zeren azkenen arbola horrek, erreka horri elikagaiak ematen dizkio. Zeharka edo zuzenen. Ados. Sortzen ditu ur dinamika aldaketa batzuk, baina ulertu behar du ur dinamika aldaketa horiek guk hain kanalizatuta dauzkeun errekatan sortzen dituztela, perturbazio batzuk, gero ura berago dijoazten uretan eragina eduki dezake zuzenean. Hortiken askotan esaten dena kastorea berreskuratu behar da. Baina prest gaude benetan gizarte bezala kastoreak ur sistematan eragiten ditun dinamika aldaketa horiek jasateko gizarte bezala? Ikusi besterik ez dago, Tolosaldeko herri gehienetan erreka erdin, herritik pasatzen dan, erdi, jode, herrin erditik pasatzen dan kanalizatuta dijoa. Hor kastore bat etorri eta arbola bat bota eta presa bat egiten baldin badu, se lia la de Dios. Bai, kontua da, gero gizakiak berak Tolosalde aipatu duzu, zue Oria ibaiaren arroa aipatuta, Oria ibaiak zeharkatzen dituen herrien 80% izango nuke, badira dagoeneko gizakiak presak kokatutako, dagoeneko gizakiak presak egin ditu. Presak egin ditu. Handixeagoak, txikixeagoak, zentral hidroelektriko txiki bat, abandonatua, hor dagoena, ez dagoena, baina nik hori aipatzen dut, baina beste ibai, beste Bidasoa ibai. ibaira jo genezake, edo Deba ibaira, Ibai gehienak daude ja alteratuta, gertatzen dena da alterazio horiek kontrolatuak, guk kontrolatuak diela. Presa bat egiten duzunen presa hori hor dago eta hor egongo da. Ez da ez berago, ez gorago, ez da handigoa, ez da txikigoa, beti berdina da. Eta kastorek egiten dituzten presak adibidez, pues, eraldatzen dijoazte. Beraien beharran arabera, beraien familian populazioaren aldaketan arabera, sartzen dituzten espezien arabera, bueno. Orduan, printzipioz antzeko gauz bat izan litekena oso aldaketa handi bat. Da, ez dalako, presa bat, ez dalako presa bakarrik, da presak eta ingurun sortzen duen aldaketa. Ez dakit erantzun dizuten galdera. Bai, gutxi gora behera. Bai, galdera zetorren, guri gertatzen zaigu, piraguan errekak jaisterakoan, zuhaitz gurutzatu bat da ziurrenik gerta dakizuken gauzarik arriskutsuena. Zuhaitz gurutzatu batean hiltzeko arrisku dexente dago, uraren mailaren arabera, haren kontra jo eta ez gainetik ezin pasa, igual justu dagoelako, baina azpitik ere ez, eta azpitik ura baldin badago adarrak izango ditu, eta hor kateatuta geratu ezkero, minutu batean hiltzara. Beraz, ez da ohikoena, baina arriskutsua bada, eta orduan kontu handiz begiratu beharra beti, hor aurrean zer dago, alde batera joan, da normalean guk egiten dugu, no? Aurreko astean Baztan ibaian bertan, ba, zegoen bat, gurutzatuta erabat, akaso pasa zitekeen azpitik eskuinaldetik, baina hor ja arrisku handiak hartzen ari zara, eta bueno, atera eta berriz ere sartu. Baina nere buruan galdetzen nuen, jo, zuhaitz hauek hemen behar dute, egokia da ekosistemarentzat, ez, kentzea onuragarri da, bueno, horrelako zalantzak nituen eta erantzun didazu. Guain dela urte bete pixkat, ez dakit, irratsaio oso bat eskaini zitzaion honi, o nola, baino, hitz egin genuen pixkat urak, daukau joera hau, gizarte bezala urai velozidadea emateko. Ura aldan azkarrena jun dezala. Eta egin behar da aldrebes. Egin behar da urai velozidadea jetxi. Horregatik adibidez kanalizazioen problema hau da, urak velozidade handia hartzen dute, eta velozidade horrekin higadura eta egin ditzazken minak o kalteak askoz handiagoak dira. Ikasi behar deu, erreka gero eta zabalago egiten, baki zaila dala, osea, konstruituta daukagulako errekan ondo ondoaino, baino, ideala da gero eta zabalago egitea, gero eta landaretza, erriberako landaretza deitzen zan horri garrantzia handiagoa ematea, azkenen horrek egiten duelako velozidadea jetxi eta sortzen ditun kalteak askoz txikiagoak dielako velozidade moteletan dijoaztenen. Eborrok zergatik gen Zaragozan egiten ditu kalteak. Zaragozan, ez naiz goatzen, ni behin ikusi nuen, baina naiz goatzen gehien nola zen, baina ziurrenik dijoalako zabal-zabal eta Ebrora Zaragoza aiatzen danen, bi paretan tarten sartzen delako. Bai. Horrek velozidadea. Barkatu, bai. Bai, enbudo bat, bai. Bai. Horrek velozidadeak ematen du. Velozidade horrek egiten ditu mina handik. Inorrek ez du, ingeniero, 1900 inguruko ingeniero guztin paranoia izan zan. Paretan tarten sartu. Ta orain ikusten ari gea, nahiz eta leku askotan ezin da, ba, Tolosaldenko herri gehienetan ezin da egin, ze herria errekan ondo dago, baina ideala da ematea lekuan. Gero eta leku gehiago eman, gero eta motelago joan dadin, da gero eta min gutxiago egin dezan. Eta berez existitzen zala, ezin zala eraiki riberas inundablesetan, baina segun ze politikari dator, beti ez dakit. Bai. Bai, legea berrinterpretatzeko gaitasuna dago. Nik, azken orduaren bila salto egin aurretik, segituan goaz eta, azken, adierazpen bat. Badakit ibaiak ez direla askotan pertsonentzat pentsatzen. Baina kastore batek sortutako presa bat da askoz seguruagoa gizabanako batentzako gizakiak sortutako presa bat baino. Ez naiz piraguista, ez ezingo nuke jakin esaten baino bai. Baina, bai, eta baino, askotan ere gertatzen dira hauek piraguista ez diren jendearekin udaran bainu bat hartzeko putzua nun egoten da. Bai. Presaren aurretik. Bai. Jo, presa baldin bada zentral hidroelektriko bat sortzeko asmoarekin erabat perpendikularra eta aldetik aldera, hor azpian sortzen den ur, barruko rulo hori, ba oso arriskutsua izaten da, eta susto handia gertatzen dira horrelakoetan. Askoz arriskutsuago normalen gizakien eragina duten, oztopoak, oztopo naturalak eurak, baino, baina bueno, badakit, inork ez duela pentsatzen normalean, piraguistonga, baina ez da ja piraguisten kontu bat, esan dute, udaran horrelako susto handia gertatzen dira, eta heriotzak ere bai, askotan, azpiegitura, gizakiak sortutako azpiegituren, ondorioz, ba, urak gauza arraroak egiten dituelako. 11:02, ia 3, bagoaz azken ordukoaren bila, Lander Martinez, lankidea estudio zentraletan, dugu dagoeneko prest. Lander Martinez, egunon. Egun on Iñigo eta egun on entzule guztioi ere. Getxoko udaleko oposizio taldeek EAJk eskatzen duen ikerketan konfiantza dute. EH Bilduk eta PPk uste dute ikerketa jazotakoaren inguruko azalpenak saihestu izanaren ondorio direla. Ezkerreko soberanistek espero dute ikerketa judizialen bitartez gertatutakoa argituko dela eta Getxoko udalak serioski hartuko duela herriko ondarearen babesa. Mikel Bildasola. Kezkatzen gaitu, udal gobernu honek izan duen jarrera, urte eta erdi guzti honen aurrean, ez duela ezer esan, ez digu erreztasunik, jarri, eta espero dugu egoera honen aurrean, udal gobernu honen jarrera aldatzea eta behintzat, ondarearekin, jarrera aldatzea. PPko Eduardo Andradek uste du Amaia Agirre alkateak dimisioa aurkeztu behar duela, ahal bezain beste egin duelako argipenik ez egoteko. A día de hoy entendemos que la alcaldesa de Getxo tiene que dimitir, ¿no? Hoy es el broche final, el otro punto más, ya la gota que colma el vaso de una gestión de esta alcaldesa nefasta que va acumulando y acumulando y acumulando despropósitos, que no gobiernan el partido suyo, no gobiernan el ayuntamiento y no gobiernan en ningún sitio, ¿no? EAJk kezka adierazi du ikerketa judiziala dela eta afera lehenbailehen ikertzeko lehen interesatuak direla ziurtatu dute. Esan dute ere udalari beti eskatu diotela gardentasuna, lankidetza eta eredugarritasuna. Bestalde, Josu Urrutikoetxearen aurkako azken euroaginduaren tramitazioan gorabehera berriak izan dira. Naizek jakin ahal izan duenez, bideokonferentzia bidez deklaratzera deitua izan da preso ohia, Baionatik, eta bertan deseroso eta haserre agertu da ekimen horren bultzatzailea, Auzitegi Nazional Espainiarreko Santiago Pedraz. Otsailaren 25erako deitu du Parisko apelazio epaitegiak abenduan aurkezturiko euroagindu berri honen inguruko aztertze saioa, baina aurretik Josu Urrutikoetxeari galdeketa egin nahi izan dio Madrilgo epaileak. Asteazken honetako ekitaldian frantziar epaile bat ere bazegoen parte hartzaileen artean euroagindua izanik legeak horrela agintzen duelako. Eta bestetik, azken 3 urteetan Parisen ezarritako 1,5 graduko muga gainditu da. 2025 da azken 3 urteetako urterik beroena Kopernikusen datuen arabera. Tenperatura altuek salbuespenezko suteen zabalpenean eragina izan dute. Inoiz ikusi gabeko mailetan da munduko termometroa, 2025garren urtean bataz besteko tenperatura 14,97 gradukoa izan da. Horren adibide, 2025garren urteko urtarrila inoizko beroena izan da. Eta martxoa, apirila ala maiatza garai honetako bigarren hilabete beroenak izan dira. Azkar aipatuko dizuegu trafikoan, 11:00tik 3:00 AP8an Biriatuko mugan traktoren kontzentrazioa dagoela, beraz adi auto-ilarak espero baitira. Orain seinalea bigarren kafeko lankideei itzultzen dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe Naiz irratian, eta guk aurrera jarraituko dugu, Akaitz Sarasolarekin ari gara, nolabait argitu dugu enbor eta erreketako beste hainbat kontu, baina ez dakit gaiera nola itzul gaitezken, ze nik desbideratu zaitut bastante ja, Akaitz. Bueno, baina polita izan da azkenean. Ados. Ez, labur-labur esateko hola, nere asmoa zan gaur, 2025ak utzi dituen titular edo, bueno, bai, ezberdinak pixkat, esatea, pentsarazteko baita jendeai, zertaz hitz egin deun, zertaz ez deun hitz egin eta zertaz hitz egin daitekeen ez da, daitekeen de baita. Orduan, bueno, hasteko bezala, 2025eko lorpen handienetako bat izan da igual, Guggenheim Urdaibai hemen Bai, zalantzarik gabe. komentatuko zenuten ziurrenik, baina bueno, Bueno, handik egin genuen saio berezi bat. Ah, bai. Joan ginen, hara hitz egitera, plataformako kideekin, aprobetxatu genuen baita, Astrako kideekin hitz egiteko, eta prozesuan parte hartu duten jendearekin da ospatzeko. Bueno, hoi, lorpen handienetako bat, ingurumenari begira hoi izan da. Aldi beren, igual hemendik ez da hainbeste aiatu, baina bueno, Galizia mailan, Altrikin izan dien gorabeherak, bueno, Altri izan egin nahi zuten makrozelulosa bat, gelditu da, edo, bueno, stand-by baten dago behintzat. Gero, beste titular hola esanguratsu bat hemen komentatu genuena izan zan de baita, ozeanoen azidotzea, maila o planetan muga gainditu deula. Hemen aipatu nahiko nukena da, bi aldiz hitz egin genuen gai hontaz eta bi aldiz ahaztu zitzaiten, eragin handienetako bat, azidotze honek eragiten duena biodibertsitatean da, eta oso kurioso iruditu zitzaidan, eta horregatik komentatu nahi dut, marrazoen hortzak erabat lotuta daude, hortzak oso gauza sensiblea dira azkenen, eta marrazoen hortzak, gehiago desgastatzen ari die azkeneko urtetan azidotzea handitzen dijoan eran. Eta orduan askotan, azidotzen honen eragina da, hortzaik, osea, dentadurai gabe gelditzen dira marrazok, eta orduan, ehizatzeko, ahalmena galtzen dute leheno baino lehenago. Osea, biodibertsitatean ze eragina dauken, oso datu kuriosoa da, baina esan nahi dut, azidotze honek eragiten du marrazoak, eta ziurrenik beste espezie askotan, baina marrazoena ikertu da, hortzetan ze eragina dauken. Gero beste titular bat, Iberiar penintsulan, otsoai babesa kendu zaiola, Duerotik gora, ehizatzeko baimena eman da, oso lege Nondik gora? Duerotik gora. Uste dut, ez baldin banago oso Ez. Duerotik gora, oso lege itxusi baten, barrunen gaina, bueno, bastante zikinkeritan ibili zian. Gero azkeneko egunetan pilpilian dabilen gaia Mercosur, tratatua edo, bueno, onartu dala, honek, nekazaritza eta abeltzaintzan izango duen eragina argi dago, eta azkeneko, egunetan oso, bueno, esan duten bezala pilpilian dabil, eta oso argi geratzen da, baina kontuan eduki behar da baita Mercosur bezalako. Tratatu batek ze eragina izango dun ingurumenean, bai gure ingurunean eta baita Hego Ameriketako nekazal ingurunetan, batez ere ziurrenik hango ingurunea askoz kalteatuagoa izango da hemengoa baino, hemen nekazaritza eta abeltzainak putak pasako dituzte, baino han oso oso gaizki, Amazonas eta bezalako leku natural edo horiek asko sufrituko dute. Beste datu bat kuriosoa dana eta Gabonetan pixkat pilpilian ibili izana ere baita, Euskadi mailan Angulen arrantza debekatu zala, eta hortik sailburu batek esan zula bere burua lasaitzeko edo norberak ikusiko zula Gabonetan angula jatea kontzientzian zer eragingo zion. Gero berri on bat dana da, ozeanoen tratatua onartu dala. Tratatu hau hainbat herrialdek firmatu arazi, o firmatu dute. Horien artean Espainia dago, baina Portugalek adibidez ez esan du, beste 40 herrialdeekin batea. Eta tratatu honen asmoa da, 2030erako ozeanoen %30 babestea. Askotan aipatu dugu hemendiken, paisaia kulturalaren garrantzia eta natura eta gizakiak, elkarrekintzan sortzen duten bioaniztasunaren garrantzia, baina kontutan hartu behar da baita naturak behar ditula, ingurune batzuk guk ez deuna esku hartzerik egiten, bere dinamikak naturalak izateko. Eta adibidez hemen Hopen aipatzen zan, hainbat espeziek, beraien dinamika hauek berreskuratzean ondorioz, hainbat lekutan ikusi dala arrantzaleek gero, askoz uzta hobeagoak lortzen dituztela, azkenen ingurune bat babestuta egon da, hor espeziak beraien dinamikak, egiten dituzte, beraien ugalketa tasak handiagoak izaten dira normalen, eta horren ondon dauden arrantzalekuetan azkenen espezie gehiago azaltzen dira, eta espezie, osea, arrai gehiago izaten dira, eta orduan arrantza handiagoa izatea. Gero beste berri bat izan dana aurten oso entzutetsua, Jane, ez dakit nola pronuntziatzen, Goodall, o, oi. Bai, Bai. Jane Goodall, ez? Bai. Nik ere ez daukat oso argi. Jane Goodall o Goodall, ez dakit hor zalantza, bai. Hil dala, primaten etologian, garrantzia handia izan zuen emakumea, eta ikasgai asko utzi dizkigunak, kontserbazioan aldetiken. Berri on bat hola izateko, izango litzeke ere baita, eguzki plaken bidez sortutako energia Europan gaur egun handiagoa dala, ikatz, fosilak sortzen duen energia baino, zentral termikoek sortzen dutena baino, aurrera pauso bezala, nolabait esateko, horrek ditun matiz guztik, ñabardura guztikin. Klimaren gailurra, ospatu da aurten, Brasilen, askorentzat, atzo irakurtzen nun, fiasko erderazko hitza izan zala, alperrikako gauz bat, paripe bat, nolabait esateko. Azkenen erregai fosilen muga bat jartzea zalako asmoa eta ez talako inongo mugai jarri, eta ez talako hortaz hitz egin azkenen. Eta, bukatzeko, biodibertsitateen aldetik, bueno, ikusten ari da, aurten ikusi da, hainbat espezie arriskutik ateatzen ari diela, horien artean, hainbat itsas, dordoka, ikusten ari da, hartu dien hainbat herrialde ezberdinetan hartu dien hainbat, neurrin arabera, hobetzen ari dala beraien, populazioa, espezietik espezie asko aldatzen da, baina titular gisa hoi esatea dago. Eta gero de baita, adibidez, tigreak, bengalako tigreak, India inguruan dabilen tigre polit horrek, Ladoseko dokumentaletan ikusten dugun horrek, bere populazioan, hobekuntza, nabaria izan duela azkeneko urtetan, eta 2025eko titular bezala hoi izan da. Eta, Iberiar penintsula etorrita, adibidez, katamotzak edo lintzeak ere baita, bere arriskuan jarraitzen duen arren, bere populazioaren gorakada nabarmen horrek, arriskutiken kanpo gelditzeko aukera gehiago ematen dizkiola. Gero, kuriosidade bezala hola, espezie berri batzuk aurkitu dira, horien artean krustazeo bat, Vietnamen, gaina ikusi nun atzo sukaldari batzuk jada, ze azkarra gean gizakik, sukaldari batzuk jada aprobetxatzen ari direla krustazeo berri hau, krustazeo. Esaten nahi die, orduan, bueno, pues, espezie berri honen egunak ikusi beharko litzateke zenbat, eh? Igual 2025en deskubritu eta 2026en desagertzen da, pero bueno. <laughs> Bi xaguxar aurkitu dituzte, anakonda bat, honen kuriosoa da 6 metroko anakonda bat dala, guain arte inok ez zuena ikusi. Ez, ulergaitza egite zain, 6 metroko gauza bat ez ikustea nola daiteke, baina bueno, Amazonas handia da eta a ber, hor gertatzen dien gauzak. eta gero beste igel bat. Xaguxar anakonda eta igelak, Amazonaseko, bueno, Hego Ameriketako, baso eta oihanetan topatu dira, orduan, ulertu behar da baita inguru horiek oso, gutxi ezagunak diela oraindiken. Eta berdina gertatzen da itsas, ondoekin. Gero eta, teknologia handiagoa daukeu itsasoetan o ozeanoetan gero eta beherago jaisteko, eta orduan espezie berriak atatzen ari dira. Eta hola kuriosidade bat behintzat asko atentzioa dituztena, baina argazkia begiratu nun oso oso politak dira. Itsas, pinpilpauxak. Oso oso politak ez dauka pinpilpauxan antzik. <laughs> Izena. <laughs> Bai, hoi da, izena. Baino oso oso politak. Eta gero berri oso on bat iruditu zitzaidana, nik espezie nun ezautzen, baina bueno, Australian aurkitu dute kantu bidez, egiten ari zien azterketa baten bidez, ornitologok eta asko egiten dute, grabagailua jarri eta ber ze espezie entzuten dituzten, aurkitu dute galduta zeola uste zuten espezie bat, gaueko loroa, eta bueno, kurioso eritu zait, oraindiken, desagertuta zeudela uste zan espezie horiek nola batzutan, oihanan handitasunetiken ateatzen dian. Eta ja gero bukatzeko labur-labur, bakit luzatzen ari naizela, iruditu zitzaiten oso garrantzitsua dela, Jane Goodallek indako lanan ondorioz, eta bueno, animaliek eta landarek ze, irakaspen eman dizkiguten aipatzea ere baita, ezta? Eta 2025garren urteek erakutsi digu adibidez, bonoboek, primate mota batek, gaitasuna dula norberak ikasitako zerbait ondokoei erakusteko. Hau da, norbait balin badabil arazo batekin konpondu nahien ez duela lortzen, baina beste batek, bere kide batek balin badaki arazoa nola konpondu, jun eta erakusteko gaitasuna dio. Hau da, Ze listo. jakintza transmititzeko gaitasun bat daukeala. Berdina ikusi da adibidez, txinpantzeekin, sendabelarrak erabiltzen dakitela. Eta erabilpen hau ez da norberarena, adibidez askotan esaten du, txakurra tripatatik gaizki da honen belar hau jateu. Norberak berea, be, osea, norberak jaten du behar duna. Baina txinpantzetan ikusi dana da, ikusten baldin badute kide bat gaixo da ona o arazo bat baldin badaukala, kapazitatea daukatela belar bat hartu eta eskaintzeko. Bueno, hor berdina, ez da jakintza norbanakoa, baizik eta gizarteko jakintza bat bezala izango litzake, eta ikusi da baita transmititzeko gaitasuna dela, ez da zenetik datorren gauza, baizik eta ikasia dela. Gero beste aldetiken ikusi da, elefanteek zeinu hizkuntza oso garatu bat dutela beraien arten, gauzak komunikatzeko. Oso garrantzitsua iruditzen zait, adibidez, holako animalia handi batek, pues, askotan esate du, sena eta matriarkak erakusten du, ez. Osea, hauek ere baitan beraien komunikazio bat dute, gehiago gutxiago garatuta, ikusi da bastante keinu mota dituztela, bueno, eta gu, zientzialariak kontatuko ez ziena, baina, bueno, beraien arten komunikazio badaola gauzak transmititzeko. Eta honekin batea atzo <laughs> Instagramen atea zitzaiten <laughs> oso gauz kurioso eritu zitzaitena, hau ez da aurtengo, bueno, ez dakit aurten, zientzialariek atea duten gauza bat da, no aurreko urtetan ateako dagoa da, baina ikusten danez, New York uste zala hiria, ikusi dute zapelatz batek ikasi dula lotzen semaforoa gorria jartzen dan momentua, kotxek, leku baten, osea, semaforoan aurren geldi gelditzeakin, eta ondorioz, babesgune gehiago dauzkela ehizatzeko garaien, da orduan, zapelatz, ba, zapelatz norbanako horrek ikasi zuen kotxe tartetiken juten, ondon zeon parke bateko usok ehizatzea. Ez dakit ulertzen zaidan, Bai, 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 bai. Kotxeen, bentaja hori erabiltzen ikasi zuen, usoak erresago ehizatzeko. Eta gero ja bukatzeko, azpimarragarria iruditzen zait landaren inteligentzian aurrera pauso handiak eman dila. Inteligentzia esaten dut, hala deitze zitzaiolako, lan atera berri dan lan hontan, baino, batez ere ikusi izan, orain arte uste genuen akzion reakzion, erantzun horiek zeuzketen landarek ez diela beti, estimulo batek erantzun berdina sortzen duela. Hau da, orain arte uste zan eguzkia ikusi eta eguzkian gana jute zala adibidez ekilorea. Ba, gaur egun ikusi da, ikerketa honen bidez, kapazitatea dutela erantzun, osea, estimulo baten aurren erantzun ezberdinak emateko. Beti ez dala erantzun berdina, ez dala akzion-reakzion. Osea, erantzun hoi pentsatzeko edo erabakitzeko ahalmena dutela, aurreikuspen bat existitzen dala beraien erabakitan, eta helburu bat lortzeko gaitasuna dutela. Eta helburuana zan adibidez, ilokarik, aztertu zuten ilokarik duten kapazitatea, ilokarik dira, bueno, enredadera, erderaz deitzen zaio horiek, eta horiek ilo behar dute beti pareta baten gora edo parda baten gora, o nonbaiten gora. Ikusi zuten, gaitasuna zutela, ilotzeko leku hori lekuz moituta topatzeko. Zuk jartzen baldin baziozun, ilokari bati parda bat, makil bat, ilotzeko ezkerretan, ezkerretara hazitzen hasten zan. Baina gero parda hoi moitzen baldin bazenun eskubita, kapazitatea zuten aldatzeko aldatzeko beraien hazkuntza eta eskubitara hazitzen juteko parda horren bila. Ez dakite oso ondo, oraindik nola egiten dan, asoziazioei, baina ikusi da, helburu hori lortzeko gaitasuna dutela. Akaitz Sarasola gaur bota dituzu mahai gainean hola 15 bat gai, beste 15 kolaborazio osatzeko moduan. Baina 11:20 dauzkagu, agurtu behar zaitugu, aste pare bat barru ikusiko dugu elkar berriro. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Bagoaz aurrera entzuleok, dagoeneko zai daukagu eta gure hurrengo gonbidatua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Si lo hubiera sabido antes, que todo este ruido escondía mi nombre. Isiltasun honen atzean gorde dira nire izenaren oihartzun guztiak. Asteburuko agenda hartuko banu ziur Euskal Herriko luze zabalean txokoren batean bakarrizketa ikuskizun bat egongo dela. Izan Ana Goitia, Jon Plazaola, Maria Cruixent edo Antton Telleria. Baten bat egongo da oholtza gainean mikrofono baten aurrean ikuslei barrea ere egiten. Izan ere, umoreari geroz eta leku gehiago eskaintzen hasiak gara. Desiotik edo beharretik izan den, hori nork daki. Ez nintzen izango esan seria jo dudan. Politika baino gauza barreagarrigorik ez dagoelako, komunikazio politikoan aditua den Elisabet Mejutok ere barrea eragin nahi zigula erabaki zuen. Eta kanpoan urte luzez bizitzen egon ostean, gure oholtzetan ikusteko aukera dugu orain. Lorez apaindu ditut. Eta guk ere barre egin nahi dugulako eta barre egitea serioa iruditzen zaigulako, bigarren kafera gonbidatu dugu Elisabet. Egun on, Elisabet? Egun on. Serioa da, umorea? Bai, benetan, Osea, ez naiz ari bromatan. Umorea itea serioa da, ez da gauza zaila. Osea, ez da gauza erreza. Baina, Barka, bai. Politikari aditua gainera, ni gogoratzen naiz Leo Bassi etorri zanean Tolosara, bueno, ikastaroan bota zuen esaldi bat gutxi gora behera zela, gure politikarik paiazokerik egiten badituzte, guri tokatzen zaigu paiasoei politika egitea. Egitea. Ez da, ona da, oso reflexio ona da. Ni politika, osea, komunikazio politikon espezializatu nintzen, baino ez txistek ateatzeko, batzutan atea egiten die, baino ez horregatik, da kuriosidadegatik. Bizitza guztik moitu nauen gauza bakarra kuriosidadea, bestela hilda egongo nintzen. Baino, bai. Bai, bueno, rekorrido interesgarri, Elisabet, jo, Lazkaon, bueno, jaioa, hortik Bartzelonara, pentsatzen dut ikasketekin, formakuntzekin, eta han lan egiten 20 urte edo, eta bueltatu, bueno, stand-up komediarekin, uste dut Bartzelonan, bueno, ja hasi zinen horrelako bai katalanez, bai espainolez egiten horrelako bakarrizketak, eta bueltatu zarenean, buah, ate nagusitik, ez? Mai, dena esan deikeu, dena esan deikeu. Dena, venga, bota dena. Dena esan deikeu. Vale, ni txikitan, osea, ni Lazkaokoa naiz, da ni txikitan teatroa juten nintzen, eta nere irakaslea Mai zan. Epa! Bai. Bai, eta, bai, de hecho, ba, clown eta holako gauzak, osea, clown lehenengo zea horiek Maiekin ikasi genituen, eta nik uste dut lehenengo monologoa ikasi nona Eba Txena pelukeritan zan, osea, iten zigun, Maiek iten zizkigun lan batzuk itea, o guk nahi genuen, nei monologok asko gustatzen zaizkit betitik parre, osea, niretzako parre itea, sendagarria da. Osea, parrea da medizina natural, gorputzek sortzen duena. Eta Maiekin bere garaien, oi, ba, ez dakit zenbat denbora egon ginen, talde txiki bat ginen, ba, baina hoixe. Eta lehenengo teatro kurtsok beakin hartu nituen, gero ja joan nintzenen Barcelona espezializatu nintzen guion de comedia puro, ez? Eta ja, hoi da teknika bat, azkenen teknika bat ikastea da. Eta gero ja daukezun lotxa, edo ez, ni bastante lotsagabea naiz. Oain urtek dijona osea, urtek ikusten ari naizen dijona aurrea, dijon einen, lotxak pixka bat gehiago sentitzen ari naiz, lotxa mundu hoi. Baino, bai, baino ez dauket, bastante lotsagabea naiz. Niretzat oso interesgarria niretzat ukitzea kable hori, ez, formakuntza, ez, gidoiak nola sortzeko, stand-up komedin, eta abar. Ni gogoratzen naiz nire garaian egiten genuenean, ba, el Club de la Comedia sortutako programa berria zan telebistan, eta abar, eta deitzen genuen gure artean zala, diktadura de la comedia. Osea, hor dago oinarri batzuk nun, minuturo hiru parra sortu, bueno, sortarazi behar dituzula, eta badago horrelako diktadura horren atzean, eta claro, horrek asko eragiten du diskurtsoan, porque importanteena ez da kontenidoa, baizik eta forma. Bat zatoz honekin, gidoien, bueno, zure ikastaroetan horrelakorik. Beida, nik egia esan fase asko pasau ditut, teknika hontan. Zati, ez dut bakarrik kurtso bat egin ditut uste dut 3 edo 4 kurtso baina badakit, osea, badakit kurtso guztietan ze esaten dan, baina naiz obsesiba naiz. Eta orduan, ba bai, pixkat, hasieran ni nintzen, bai, diktadura de la comedia bezala ez, baino del texto. Netzako, tekstui, nik idazten ona eduki beharra zeuken, eta hasieran ez dauzke ez da remate bat, hasieran oso literala gea, komedia egiten hasten geanen oso literala gea, hau da, kontatzen ditugu gure pajak, ez? Porque bai, baino hoi da. Eta gero ja juten zea, baita ere neurtzen, ni neurtzen ni zen nahi non esan da, ni zen nahi non, zeratik, nik zen nahi non adierazi ere bai, eta ze nahi duzu kontau komediakin. Bale, parre eginaraztea bai, baina batzutan ere baita ze nahi zu esan. Zure bizitza, batzutan terapia da. Osea, batzutan gertatzen zaizkigun gauzak oholtza gainea ematen ditugu eta hantxe egiten ditugu garbitu eta esan, ah, bale, zuk hontaz ikezu parre, orduan esan nahi du, azeptau egiten diazula, maite nauzula, eta oso, osea, juten gea oso leku psikologikota, Baino niri hola gustatzen zaite baita ikustea. Komedia. Eta gero ere baita probau non clown, ja, osea, zuekin egin genituenen klase horiek, baina gero handitan nik, formazio bat egin dut, ez dutela bukau, baina psikoterapian ere baita. Bai, pixkat frikie naiz, osea, ez, ikaste asko gustatzen zait, eta, bueno, sartu naiz jaleo batzutan, jogako irakaslea egin nintzen ere bai, bueno, da igual, kazetarien naiz. Osea, bai, un puto desastre, esatezu, noa zoaz hainbeste gauzakin, te puedes centrar, baina nik uste dena egiten dola, osea, dena komunikazioak lotzen do. Hau da, komedia komunikazioa da, irakasle izateko zea komunikau egiten duzu, kazetaritzak komunikazio puroa da, osea, es puro, puro. Eta esan behar nizuna, dentro de la formación, psikoterapia formazio honen barrun egin genuen baita, astebukara oso bat clown eta psikoterapia, Alain Vigneault, osea, Alain Vigneault da oso paiazo, esatuko zu, mai psikoterapian eta clown mundue lotzen don, bastante eminentzi bat. Bai, hemen Eta asko Esencial, Alain Vigneault, eta bai. Bai, eta harrekin, justu, ez, gu de la dictadura de la comediatik gentozela, ez? Osea, no de la dictadura de la comedia, sino de la obsesión del texto. Alain Vigneault jartzen dizkigun, osea, jarri zigun, nei jarri ziten beste leku baten, izan zala ridikuloa. Izan zala ume txikie ateatzea, izan zala parre egiten dezula, osea, parre egiten arazi dezakezula beste leku absolutamente alejado del texto, alejado de lo mental, ez? Osea, alejado de leku oso razionaletatik. Eta horrek baita pentsatu arazi egin ziten, ah, pues que igual erabili daizket erraminta batzuk, clowneko erramintak baita, ez? O, batzutan esan diate, ni oholtza gainen oso kaotika naizela, zatik etortzen zaizkit idea pilo bat, eta batzutan inprobisau egiten dut, beste batzutan tekstua lotzen naiz, baino sartzen ditutela gauza guzti horiek. Azkenen egiten dutena da, ni gertatzen zaitena momentu hontan, lo que me atraviesa, pum, lo tiro. Y me quedo tan pancha. Eta hori, bai. Eta hori bai, ez? Esate, bai, testu dau, baino baita dau lan bat, ba, osea, ez dala hain razionala, parrinarazte hoi. Batzutan baita, batzutan atea izan du naiz oholtza eta beldurrekin atea naiz, prakatako kremaiera jetxita neukela, baina ja hau die tokak bezala. Ateatzen naiz da mikrofonoen aurren esate, ostia, kremaiera uste dut jetxita dauketela. Eta gauza hauek edo, igual txiste batzuk ez dien sartzen, batzutan txistek ez die sartzen. Eta hoi adieraztea, isiltasun hoi adieraztea, en plan, jode, ba hau ez da sartu, o edo, jode, ba hau Madrilen sartu egiten zen. Eta holako gauza horiek, ez, exponer el silencio, ikasi ditut gauza asko, eta a exponer el silencio, baita. Eta holako gauzak ez dakit erantzun dizuten mai, me lío. Baina zu zaren moduan oso ondo, ezagutu zaitugu gehiago, oso polita da, bai, Elisabet. Nik pixka bat, bueno, Alain Benoa, aipatu duzu eta egia da, bere lana askoz emozionalagoa da, ez? Eta gure irudia, gure buruetan, seguraski dala stand-up comedy, monologo hauek direla, ba, razionalago, testua sortzen da oso burutik datorren lan hori. Eta egia da azken urtetan eta, bueno, azken bolada batean ikusten dala, horren fusioa eta oso eskertzekoa da, publikoarentzat. Bai, zati beste leku batzuk esploratzen dituzu ere baita. Zu komika bezala, eh? Osea, esan nahi dut, eta publikoa ere baita, publikoekin lan, osea, azken aldin komiko asko baita ai die, hoia da bakoitzan gustoa, baino komiko asko ai die baita publikoekin lan egiten eta sortzen ai die materiala publikoekin batea, ez dakit ikusi dituzuen, crowd work deitzen da, baino crowd work, lan hauek, ez, publikoekin directamente. Eta esaten duzu, bueno, zuk hoi nahi zuin, bueno, pues depende, osea, depende ze nahi duzun kontau, eta zuk zure showa hortik nahi baldin bazuin, baino Andy Warholek esaten zuen, ez, ze azkenen denak behar ditugu, ba, hoi, ba, gure 15 minutuko, fama momentu horiek, eta nik usten dut que se ha ido a esa necesidad concreta, ez, de, eta en el fondo de todo, que es, ama beidatu, aita beidatu, hemen nago, ez, ez, al final es, bai, bai, es que juten zea bera, osea, berago, berago, eta esatezu, ah, baina si nik en el fondo nahi dut, aitatxok eta amatxok beidatzea. Eta esatea, ai, ze ondo, zorionak, eta da, maitatu nauzu, osea, quiéreme, osea, viene desde ahí, baita, eh? Azkenen, arteko leku askok, vienen desde ahí. Eta egoa ere bai, eta egoa, barkatu, baino egoa ere bai, gea, ego puntu bat dau, baita hor. Baina, bueno, ez da ez ez gertatzen, hori ere baita, osea, asumitzen dugu hor daula ere bai, eta ya está, sin darle más importancia a lo que tiene. Ze interesgarria, hausnarketa hori, geratu nahi, crowdworka aipatu duzu, eta aurrekoan esan zidan, hemen Euskal Herriko programatzaile batek crowdworkak ez zuela funtzionatzen Euskal Herrian. Berari asko gustatzen zaiola eta saiatzen dela ekartzen, ba, horretan oinarritzen diren umoregileak eta beti nabaritzen duela, jo, ba, hemen, ez da atera hau. Zuk hala sentitzen duzu? Nik crowdworka Euskal Herrin, bera, Euskal Herrin lau aldiz, barkau, lau aldiz ez. Bai, bai, lau aldiz aktuatu dut oraindik, zatik Lehenengo, stand-upeko publikoa, osea, stand-up ez da publikoa, baizik eta stand-up zea, oraindik sartzen ari da. Gutxinaka, gutxinaka, ez da, adibidez, nik Bartzelonan aurreko baita esan non, nik Bartzelonan aktuau deiket, osea, nik idatzi deiket, eta aktuau dauket astelehenetik igandea, mikro irikik darelako. Eta orduan guionistak eta komikok juten gea mikro iriki haueta probatzea gure tekstue. Eta nik uste dut Euskal Herrin oraindik komedia hortxe, osea, sartzen eta publikoa dukau egin behar da ere baita. Zatik, stand-up comedy beste tipo bat da, beste kontsumo bat da, bezala. Eta baita horre baita uste dut edukatzen ari gala. Komikoekin batzu, Euskal Herriko komiko batzuekin baita, hitz egin dut hoi, eta esaten zuten bai, batzuk baietz, beste batzuk esaten du, ez, ez, ja Euskal Herrin ja sartuta daula stand-up comedy eta ya está. Nik oraindik nau obserbatzaile bezala. Eta crowdworka nik egin izan du dut, han Bartzelonan da hola, igual ez daukezunen oso tekstu zabala eta hola, eta jolaste hoi, ba, inprobisatze lanak iteko ere bai, eta Euskal Herrin ez dut probau, baino me atrevo a decir, eta hau guaintxe reflexionau dut, Euskal Herrin dau, lotxa asko eta, mucho miedo al ridículo, nik usten dut. Euskaldune bezala baita, hitz egiten. Eta hortik, azkenen crowdworka da exponerte absolutamente. Eta horren aurren, igual, lotxa hoi dau, edo, jo, edo gaizki gehitzeko, ez? Gaizki gehitzeko beldurre, eta hortik izan daike. Baina azkenen, eske komiko egiten dizuna da rematau. Si te sobras edo ez, edo justu egiten baldin bazea, komikok exponitu egin baizu, eta rematau egin baizu, eta txiste bat ata baizu hortio. Igual denai ez zaigu gustatzen. Eta normala da, ere bai. Ben, aipatu nahi dut izen bat, hemen dala Ramper, ez? Ramon Alvarez, bueno, Ramon eta Periko bi anaiek ziren, Periko hil zan La Kontxan akrobaziak egiten, hil zalako, eta, bueno, eta Polloen dago lurperatuta. Ituñok egin zuen, obra bat bera zuzenduta eta idatzita Ramperi buruz, eta Ramper, bere anaia hil eta gero, jun zan, zirko numero kentzen eta testu gehiago sartzen, eta zan Crawfordeko, aitzindari bat. Beraz, ez zala objektuk eskatzen publikoari eta beraiekin sartzen, eta, bueno, ez dakit, oso pioneroa zan, gai hauetaz, eta esango nukela, garai hartan horrela, osea, izen hori ez zeukan, baino baziren horrelako gauzak. Zuk uste duzu bai gertatzen ari direla Euskal Herriko humorearekin adibidez edo, ke akaso igual ez daukate izena oraindik, baina aspalditikan daudela horrelako, egon direla horrelako gauzak. Jo, ba, ez dakit, osea, ez dakit ehunetik ehun mai, nik, jo, hau, erreferentzia hau esaten duzu eta nik ez nuen ezautzen. Eta, ez dakit, nik dakitena da, geroz da komiko eta komika gehiago ari diela ateatzen, hemen Euskal Herrin, eta hoi crowdwork edo lan hoi, stand-up lan hoi bestela, ez dakit, bai. Ba, seguro egongo da, ez dakit, ikerketa polita esan daiteke, ez? Ikusten, bueno, ze komiko ditugu, horren atzean dagoena, ze ikusi dute, inkluso bertsolaritza, ez dakit, seguro que beste esparruetan bai egon dala horrelako, ez dakit, horrelako puenting. Bai, guain esan duzula, bertsolaritza azkenen da, inprobisazio lan, bueno, flipantea, osea, ni iruditzen zait, osea, kapazidade mental horiek, nei miresgarrik iruditzen zaizkit. Eta hortaz aparte, ba, hoi, ba, bilatzea dena, Osea, tema, ze bota bazun, osea, iruditzen zait increíble. Eta hoi pura improvisación da. De hecho, uste dut ikasketan bat egon dala, ez? Bertsolaritza mundun, nola funtzionatzen duten, sormen prozesu horiek, ez? Uste dut, ez naiz gogoratzen, baina me suena que ikerketan bat egon dana, egon dala horren ingurun. Ez, mugitzen da neuronetan eta abar, ez? Bai. Bai. Bai, me suena, bai. Ba, ez dakit, badituzu, hitzorduk edo, ez dakit, Nik ikusi dut bat. Bat, ikusten. Nik ikusi dut bat, Tabakalerako kluban, otsailean, Danel Galdaerarekin, Bai. Gehiago konta dezakezu, ez dakit sarrerak jada salgai dauden, ez dauden. Bai, sarrerak salgai dare, uste dut Kutxa Fundazioan darela, hola, zera, link bat dau, uste dut Kutxa Fundazioan daula baita linka, eh? Bakarrizketa saio bat in behar ditu, saioak in behar ditue, urtarril oson, dau Manex Astigarraga ere bai, ez dakit ikusi zuen, Danel bai, Danel Galdara ere bai, oain buruz ari naiz, eh? Manex Astigarraga Debakoa da, nik ikusi dut eta oso oso ona da, ez dakit ze egunetan daun baita hogei, ez dakit, baina, bueno, hor gare komiko eta komika batzuk, eta in behar ditue ziklo bezala, eta Tabakaleran. Gero ere baita, ez da hau konfirmauta, baina igual, Maizpiden hurrengo 27, urtarrilako 27 bai, eta hurrengo aste nik Bartzelonan aktuatzen dut, bueno, bi open, justu lanegatik joan beharra dauket, eta dauzket, ba, azkenen urte asko mundu hontan, eta dauzket, ba, lagunek openak dauzkela, eta dauzketenak, eta bi open egin behar ditut segido egun baten, eta baino ia Bartzelonan. Eta guain Euskal Herrin hoi, Maizpidekoa, 27koa, baino ez dago, osea, ez, botatzen ari naiz eta ez dago 100% konfirmauta, así que mesedez, ez moitu, ez jun, ez moitu. Baino konfirmauta dauna da, otsailako 26, 8etan Tabakaleran, bai. Eta hor, ordu erdi eta ordu erdi egingo ditugu Danelek eta nik. Ba, Elisabet Mejuto, jarraituko dugu gertutik, aipaturiko agenda guztia, finkatuta dagoena eta ez dagoena ere bai, ez dagoen geratzen den Maizpideko kontu hau, baina agurtzeko ordua ere badaukagu, mila esker guretzat tarte hau hartzeagatik, eta hartuko dugu, bigarren, kafe bat, aurrez aurre bada ere, ba laster, berandu baino lehen. Bale, ba, zuei mila esker baita, espazio honengatik eta oi, nere zea, osea, entrevistagatik. Ez da zer, zaindu asko, Elisabet. Berdin, aio, ondo segi. 19 minutu eguerdiko hamabietarako entzuleok, eta oraindik azken txanpa honetan, beste gonbidatu batekin, egingo du hitzordua segituan, Iurretako liburutegiraino egingo baitugu salto. Aurreko ostiralean ere aritu ginen euren inguruan, eta gaur eurak gurean izatean egin genuen. Bazterretan gordetzen. Joseba Sarrionandiak ezin zuen Gloria Fuertesen Pienso mesa y digo silla idatzi. Lewis Carrollek ezin zuen Ormazabalen esango dizut behin entzun ez nuena, gutxi daukana baino behartsuago dela, asko behar duena, idatzi. Astrid Lindgrenek idatz zezakeen Pipi Kaltzaluze, baina ez Mariasun Landaren Galtzerdi suizida. Eta Roald Dahlek asko Roald Bai. Noski, denak izan direla Iurretako udal liburutegiko esker oneko jardunaldietako protagonistak. 8. edizioa izango da hau eta protagonista Roald Dahl. Urtarrilean zehar hainbat jarduera egingo dituzte Matilda edo Charlie eta txokolatezko fabrika bezalako liburu historikoen egilearen literatur ondarean sakontzeko eta guk gehiago jakin nahi dugu honen inguruan, beraz Ziortza Onaindia gonbidatu dugu bigarren kafera. Egun on, Ziortza. Aupa, egun on. Zer moduz zaude? Ondo, oso ondo. Eskerrik asko Roald Dahl kontutan izatearren eta honen berri emotearren beste behin. 8. edizioa ja da, hasi zinaten, duela urte batzuk aipatu ditut nik, omendu dituzuen, idazleak. Lehenengo galdera da, ea, 8 urte hauetan zer ikasi duzuen? Bai, izugarri. <laughs> Izugarri, eta oraindik pentsa zenbat daukagun ikasteko, ezta? Hilabete bat hartzen dugu eta gure bibliotekako ohiko egitarau guztia egile horretara moldatzen dugu, ezta? Horretarako, egileak ere, egitura horretara, hor sartu behar da, ezta? Eman behar du. Orduan, orain arte egindako guztiakin, pilo bat ikaragarri ikasi dugu eta beti, saiatzen gara, alde batetik, urte baten hartzen dugu, idazle, literaturako idazle unibertsal bat, eta beste hurrengo urtean, beti euskal literaturako idazle izaten saiatzen gara. Bueno, aipatu dugu Roald Dahl dela aurtengo protagonista. Mai, ez dakit zer esan dezakegun Roald Dahlen inguruan, nik ez nekien nola definitu eta hemerotekara jo dut pixka bat bilatzeko eta topatu dut sekulako kritika polita, egunkaria, itxi zuten egunkaria zenan, kritika bat idatzi zuen, orain, kazetariaren izena ez datorkit burura, baina esaten zuen, Roald Dahl idazle oparoak besteok ametxetan baino bizi ezin izan ditugunei itzarrik eusteko gaitasuna izan zuen. Eta iruditzen zait, oso ondo borobiltzen duela zer den, Roald Dahl, ez? Badela, ametxen mundu hori, gaur, saio hasieran hainbeste aipatu ditugun ametxen mundu horretan, bizirik egoten zekien pertsona bat. Bai, halaxe da, pasa den astean hitz egin Rodariri buruz, askotan hitz egin dugu Rodari buruz, bai. Rodari fantasiara baldin bada, esan dezakegula Roald mundu oniriko horretara edo ametsengana. Ez dakit ziortza ados dago, bado, eta gero askotan, jendeak ez daki, baina ez, aipatzen badugu Gremlins edo Matilda edo Txokolate Fabrika edo hainbeste eta hainbeste, zine produktuak edo telebistarako produktuak, horren atzean zein dagoena ikusita, ez dakit, azpimarratu behar da figura hori, ez? Bai, hori da, gure imaginario horretan danok ezagutzen dugu Roald Dahl, nahiz eta ez jakin bera dala, guzti horren atzean dagoena. Eta gainera, egunotan, bizitak eta egiten ibili gara haurrekin, eta hori da, denek ezagutzen zuten Roald Dahl, edo Roald Dahlen pertsonairen bat jakin barik bera zegoela hor, orduan, eske nola ez egin gorazarrea, hain emankorra izan dan egile honi, ezta? Bai. Bueno, nik aitortu behar dut, bai, Rodarirekin daukat, zaletasuna edo Dahlekin, daukadala bai Iurretako liburutegiarekin. <laughs> Urtero antolatzen duzue ekimen hau, beti aipatzen dugu hemen nola edo hala, Mireiarekin edo Amaiarekin edo beste Perukin edo lagun batekin. Eta izugarria da nola dekoratzen duzue, ze inplikazioa, zenbat lan dago horren atzean, ekintza adin guztietako, uste dut egiten duzuena erreferente hutsa da beste liburutegientzako eta beste kultur eragileentzako. Beraz, zorionak eta hori aipatu behar da ere. Bueno, eskerrik asko. Egia esan, baina ez da, ezer apartekorik nahi dut esan, biblioteka publiko guztion, helburua eta erronka izan behar delako informazioa eta irakurzaletasuna publiko orori bermatzea. Orduan, biblioteka publikoen erronka nagusia da hori, publiko oro daukagula, adin tarte eta premia guztietakoa, orduan gure erronka hori da, nola egin, denetara, denei eskaintzaz, zabal bat, eskaini ahal izateko. Orduan, berez hori da gure eginkizuna eta, saiatzen gara ditugun baliabideekin eta, lanari maitasuna jarriz, hori egiten, gure lana besterik ez. Bai. Esan dugu urtarrilean zehar hainbat hitzordu daudela, baina egitaraua aletu beharko dugu baita ere. Urtarrilaren 15ean gaude, badakit azkeneko egunetan, helduen irakurketa kluba izan dezuela, haurren irakurketa kluba ere, izan dezuela orduan hurrengo hitzordua urtarrilaren 20en egingo duzuen, mahai ingurua izango da, Roald Dahlen literatura lanaren inguruko mahai ingurua hemen, abisatzen duzu, aldez aurretik izena eman behar dela, baina konta diezagukezu zertxobait gehiago mahai inguruaren inguruan? Bueno, hori 20an bertan ikusi beharko da, ez da? Batez be Mireia Delgadok, eramango du mahai inguru honen, bueno, berez berbaldi bada, lagunen arteko berbaldi bat, eurek, hizlariak euren artean ezagutzen direlako, eta Roald Dahlen zale amorratuak direlako, ez da? Orduan Mireiak, Peruri Peru Madalenari eta Lore Agirrezabali proposatu zien, ba, bueno, mahai inguru honetan parte hartzea, eta, ba, bueno, zorionez onartu dute eta hemen izango gara ea zer gehiago ikasten dugun Roald Dahlen inguruan. Roald Dahl berez, haur literatura munduan ezaguna da, baina berez, helduentzako idazten hasi zan, ezta? Eta horri esker, Hegan bakarrik liburuari esker, ezta, bere, hegazkin pilotu izan zeneko esperientzien ondoren izandako arrakastaren ondoren hasi zan benetan haurrentzako idazten. Ba, hortxe lehenengo hitzordua, nolabait, lehenengoa aurrera begirakoa esan dugu, aurreko bi egun hauetan ere, urtarrilaren 13 eta 14ean irakurketa klubak izan direla, heldu zein gazteentzako, baina urtarrilaren 20an Mireia Delgadok, bueno, ba, azaldu dugun bezala, ez, berak pixka bat gidatuta edo, ba, Peru Magdalena eta Lore Agirrezabalekin izango den, aurre inskripzioa behar duen, ba, bueno, holako mahai ingurua izango dela arratsaldeko 6:30etan. Haren biharamunean, urtarrilaren 21ean, paperezko hegoak haurren irakurle klubean, eta hemen ere, bueno, ba, aipatu dugu, ez, paperezko hegoak lan honen pisua bera, ziortza, haren inguruan osatuko duzue, nolabait, beste hitzordu hori. Bai, hori da hor, datorren astean, LH 5 eta 6ko gaztetxoek Haserra seria liburua komentatuko dute Peru Madalenarekin. Dagoeneko, LH 3 eta 4koek Ako Trot komentatu dute, eta gu ere bibliotekatik, bueno, ba, herriko, ikastetxeari, Maiztegi Herri Eskolari eskaintzen dizkiogun, irakurle klubetan, ibili gara, hatz miragarria komentatzen eta geratzen zaigu, ba, Matilda izenekoa, komentatzea. Baina bai, batez ere hau lanketa, haurrekin egiten dan lanketa, ba, izugarria da eta, bueno, gero jasotzen dan frutua ere horrela izaten da. Bueno, eta aipatu duzu Matilda, Matildarentzat hitzordua ere baduzu, eh? Ez da nolabait, programaziotik kanpo geratuko Ziortza. Ez, esan digun Matilda ziurrenik, bueno, eurek behin da gehi, ba, sarritan azpimarratzen da, Matilda izena behin da gehiago urtetzen da, eta, bueno, Matildak, zer esan handia dauka, ezta, orduan, bai nagusi eta bai haurrentzako programatu da, Mireia Delgadok prestatu duen, ipuin kontaketa edo ahozko narrazioa. Orduan, hau urtarrilaren 30ean izango da, jardunaldiei, ba, bukaera emoteko, bukaera holan, borobil bat emoteko, eta honek ere, ba, bueno, ba, aldez aurretiko izen ematea eskatzen du. Ba, Matilda berezia, Matilda asko, bueno, denok izan beharko ginelako pixkat Matilda, ez da? Eta, bueno, ba, honekin guri da borobildu, ba, bueno, aurtengo jardunaldien, ba, bueno. Ni irrikitan nago, porque badakit, Mireiak prestatu dula saio bat umeentzako, beste bat helduentzako. Hori da. Gai berdinarekin, Matildarekin, baina seguro que irakurketa ezberdinekin edo bueno, matiz ezberdinekin. Claro, bai, hori ziur baietz, bai. Mireia ezagututa ziur baietz. Eta, bueno, Matilda berez, bueno, ni orain momentu honetan, irakurri dut, orain dela egun gutxi, eta eske benetan gozamenerako liburua da, ez da? Galdu dugu momentu batean, Ziortza, konexioa hor dantzan, dabilkigu, baina Ziortza, bueno, kontatzen ari zen nola gozatu duen, ez, Matildaren, berrirakurketa hori, eta justu hortxe moztu zaigu, beraz, Ziortza berreskuratu dugu zurekin lotura, ari zinen aipatzen Matildaren irakurketa hori duela, gutxi gauzatu duzula berriro. Bai, hori da, eta, bueno, ba, asko gozatu dudala, ez da, ba, Matildak, matiz eta ertz eta erpin asko dituelako, eta, ba, bueno, saiotara etorri orduko edo beste barik, nahi duen, osea, benetan gozatzea nahi duenak umoretik eta, bueno, errebeldia puntu horretatik, ba, gomendagarria dala oso Matilda behin da berriz irakurtzea, bizitzan zehar. Hori izan daiteke beste osagai bat Dahlen literaturan, ez? Bai, ez dakit, bihurrik, atrabentziak, beti irreberentzia hori, bere pertsonajetan. Claro, berak, hor bere bizitzan zehar, ez da, ikertu ahal izan dugunetik hor ikusi dugu alde batetik, bueno, ez, bera dislexikoa zan, orduan garai harretako Ingalaterrako hezkuntza sisteman, ba, pentsa, zelako ondorioak izan zituen, ez da, zenbat zigor pairatu behar izango zituen, eta hor oso txarto pasatu zuen berak, haurtzaroan. Orduan hori, gasolina bezala, izan da bere literaturan, ez da? Orduan, haurrei eman dien, ba, poterea eta ahalduntze prozesu, osea, ikaragarria izan da, heldu petral eta ergelen aurrean hor literaturaren ere agertzen da, oso presente dago, ez da? Bere bizipen hori, nola erabiltzen duen, ba, haurre, literaturaren bitartez, ba, bueno, ba, haurrak, ba, ahalduntzeko. Lehenengo Juri aipatu duzu, sarreran, bueno, hemerotekatik, tirata esaldi bat, ez? Roald Dahl idazle oparoak besteok ametsetan baino bizi ezin izan ditugunei itzarririk eusteko gaitasuna izan zuela. Topatu dut Edorta Jimenezen, iruzkina izan zen hau, Euskaldunon egunkarian, 1996an egindakoa. Edorta Jimenez idazleak, egindako kritika eta azterketa hori oso interesgarria da. Joan den ostiralean, Alain Agirre idazleak esan zigun, bere azken lanean Roald Dahl eta Gianni Rodari helduleku ezinbestekoak izan zirela, eta uste dut, oso bi belaunaldi ezberdinetako bi euskal idazlek mahai gainean horrelakoa jartzen dizkigutenean, erakusten digutela euskal literaturan, ere zenolako pisua izan duen Roald Dahl, berak, eta nola, literaturatik haratago, mai kontakizunean, ahozkotasunean, ipuinetan, fantasia, ez, Rodariri askotan ere egotzi diogun fantasia, espazio horretan, Roald Dahl berak ere zenolako pisua izan duen, ez? Nik esango nuke hoi, kontalarien artean, bi izen horiek askotan, agertzen dira, ez? Bai Rodari eta bai Dahl. Motibo ezberdinetatik eta aldi berean motibo berdinatik, ez dakit, itsasargiak direlako. Lehen aipatu dugu, ez? Igual ez dakizu norena den obra hau, edo ez dakizu hau berak egin zula edo eragina izan zula, baina gure imaginario kolektiboan txiki txikitatik hori sartu da eta gure sorkuntzatan ikusten da. Ez dakit Ziortza zer diozun honi buruz, kontalarien erreflexioa. Bai, hola da. Hori ikusi dugu gainera, ba, liburu lanketa hauetan, ez da, gaztetxoekin eta umeekin ibili garenean egiten, eta gero nagusiak ere, ba, helduen irakurketa klubean irakurri dutenean, ba, bueno, ba, bere balore hori eman diote, ez da Roald Dahli. Askotan haur literatura gutxiesten delako, eta gero benetan, zuk esaten duzun moduan, ba, ipuin kontaketa munduan eta hori literatura imaginarioan baldin badago, denon literatura imaginarioan, ba, berezko pisu eta garrantzi hori daukalako da. Orduan, ba, nola ez? Hau horrela da, eta bueno, behintzat orain mahaigaineratzeko aukera izan dugu eta ba, izena jartzeko, bai. Bai, eta kable gorri bat, ez dakit, ukitu behar badute bai, orain dela urte bete o pare bat urte, atera zala zentsura hori Roald Dahlir, ez, berrinterpretatzen bere testuak, hitz batzuk aldatzen eta abar, eta gure artean baziren opinio ezberdinak, bai, aitortu behar da. Baino, bai modu batez edo beti Roald Dahl beti artista hor gainen dago eta bere lana ezinbestekoa. Nik aipatuko nuke, agurtze aldera, eguerdiko hamabiak oso bueltan ditugula, imaginario aipatu duzu zuk Mai, pixkat, gure imaginario kolektiboek mundu ikuskerarekin eta iruditeria batekin ere badutela lotura, eta akaso aipatu gabe utzi dugu badagoela, ez? Bueno, ba, jardunaldi hauetan, Roald Dahlen inguruko honetan, lehen hezkuntzako haurrentzako halako ilustrazio tailer bat, eta uste dut, hemen Onditz Mendizabal eta Amaia Gidazuren bidez egingo den lan honetan, badagoela ere, aukera bat, ez, literaturara, kontakizunera, fantasiasko espazio horietara, adierazpen artistikoaren bitartez heltzeko aukera eta bide batez uste dut saiakera bat, ez da Ziortza? Noski, gainera hor, jo, Roald Dahlek, Roald Dahl eta Quentin Blake, ez da hor batera doaz. Orduan, bere iruditeria bat guztia, istorioak eta irudi bat, ez da Matilda pentsatzen dugu, denok daukagu Matilda bardina edo hatz miragarrian, ba, neskatoaren irudi hori daukagu, ez da? Orduan, hori lagunduta doa eta balio erantsia ematen dio honi. Orduan, ba, pentsa, honek nola laguntzen duen eta ziur nau ilustrazio tailer horretan hori horrela Roald Dahl orokorrean, landuko duten hortan, ba, pertsonaiak ere, ba, hor berez, irtengo direla, bai. Ba, Ziortza Onandia, mila esker gaur gurekin tarte hau hartzeagatik, zorionak berriro ere, ba, Iurretako liburutegiak hurrengo egunetan eta azken egunetan, dagoeneko martxan dalako, ba, Roald Dahlen inguruko esker oneko jardunaldi literario hauek gauzatu eta gurean, ba, kontatu eta aletzeagatik, mila esker eta laster arte, Ziortza. Eskerrik asko zuei. Eta entzuleo guk momo eta beste izaki batzuk elurretan proiektutik, ba, kantutxo hau ikusi, makusi, mundu imaginario, fantasia, haurren eta helduen literatura. Denen dantza horretan ibili gara azken minutuetan eta doinu hauetan ere agurtuko gatzaizue. Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunean, ohiko moduan, bai urtea ja normal martxan hasi da, beraz, ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Plazer bat, beti bezala. Goiuri Zarandia. Agur, agur. Bihar arte. Bihar arte, noski. Bihar ostiral oraindik. Ez dakit zergatik asteburu usaina kutsua hartzen nion nik gaurkoari, baino ez oraindik biharkoa geratzen zaigu astea behar bezala agortzeko. Entzuleok, ba, bihar hemen izango gara, goizeko 10:05ean, Oihana Maritorena bidelagun, eta plazer baduzue, ba, kafea zuekin gustora hartuko dugu orain, informazioaren txanda hementxe Naiz irratian. Ondo izan, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.